Kaixo egunon, ongi etorriak Andigoko pelota txapelketara. Andigoko pelota txapelketaren 76. edizioa bere azkenetara etorri da. Gaur finalak, hiru final nagusi, hiru final bikain espero ditugunak. Emakumezkoen mailakoa hementxe 7-8 minutu barru hasikoena. Gero promesa mailakoa eta gero nagusien mailakoa. Esan berrik ez dago, urtero bezala, finalak sekulako ikusmina pizten duela. Partidu guztia sortzen dute ikusmina, baino finala zer esanik ez. Gaur beheratzean irekitzen zen takila. Bagenekin goizeko 8 jendean gozela. Asier Arteaga izango dugu komentarista lanetan, Asier, egunon? Uno denoi. Goizeko 8 ja 20 lagun pena ematen zian, beheratzetan takila ireki dutenean, beheratzetan etorri den bal baino gehiago rentzat sararik ez zegoen. Bederatzetan etorri denentzako ja sarerik ez. Ez zegoen. Hemen 249 lagun sartzen dira, babesleak, gonbidatuak, pelotarientzako ematen zaie, pelotari bakoitzari 3, bere klubari 2, eta noski, saltzera ateratzen diren sarerak, benetan gutxi dira. Bueno, gauza da pelotalekoa dene beteko zaiguna, bere ikaragarria egiten duela, ni bintzat izango izotorri eta erabat busti naiz, eta antolakuntzako eskarrak elan berdizkiet, beste elastikoa blai eginda nuelako, eta bueno, pelotarien bat eman baldin badidate ere, eta justu xamar, konponduko gara. Asier Arteagak ere ondo ezagutzen du, Antigoko pilotalikoa, materiala zer esanik ez, eta emakumezko gauen aurkezpen egiterakoan, Asier, lehen gogunean, 2 bikote irabazleak sekulako partida egin zuten, Goiuri Zabaleta Gerriko Gorriz Itxaso Erasun Gerriko Gorriz, Urdinez Olatzarri Zabalaga eta Leire Galeano, azken hauek, azken urteko txapeldunak, teorian oso partido polita zuzen da gara ikusiko dugu. Bai, gaina gogo handikin hau, partido ikusteko gila esan, final horrekutan ez dituen ikusterik izan, eta bueno, ikusten dutenagatik, iruditzait lau pelotari handi, gazte, egia esan, posta pizten du horrela ikustea ez, gazteria bat horrela atzetikan, eta egia esan gogo handiz partido ikusteko. Oso polita da Goiuri Zabaleta, Leitzarra 15 urte baino ez ditu, atzelari urdinak Leire Galeano Antzularrak 17 urte dauzka, beste egia askarmentu gehiago dute. Zuk ondo ezagutzen duzun Itxaso Erasunek 25 dauzka, eta ondo ezagutzen duzu Meidere Olatzarri Zabalagak. Ara, begira zein dako egon hemen argazkian. Badio. Hoi izango da. Asier Arteaga, 2015 matxin erorzak ateratako argazkia horrein 9 urtekoa. Bai, atzian da hori Erasun izango da. Eta... zure gaztea izan dako aztea, oraindik alaztea, baina, begira. Kontuatzeako gora guazte gure, begira ze polita. 2015, izango final aurrekoa, segurazki, final aurrekoa. Argazki polita. Bai, oso polita. Eskerrik asko, jarri unai. Sorpresa izan da. Asier Arteagan argazkiarik ostea. Oain, ez egiz, jarri, baina jarri behar du txapasen bate, bai, 2015koa. Ba, igual. Bueno, partio ontaz itzegiten ari ginen, bi gazte, etorkizun ikaragarrizka dutenak, beste aia veterano esango dugu, Olatzarri Zabalagak, 27 urte dauzka, baina pilotaleko guztietan ezagutu dugu, han zure laguna hor, Jon Erasun. Bai, hemen da Jon ere. Zure bikote laguna izan dakoa, bere arreba da hemen pelotan daukagun Itxaso, profesional izan dakoa. Veterano hitza atze gustatzen ze oso gazte di, baina esperientzia handia dutena bai. Batez ere finaletan. Egokiagoa da, ezta? Eta gero bai Goiuri eta baita Galean ore, ez ditut ikusi askorik, baina oso ondo hitz egin didate biengatik eta egiesen horregatik gogo handiz ikusteko. Goiuri benetan ausarta, aurrean tanto arrazukatzen duena, defentsa bikaina duena, erasorako gantxo bikaina, biparetakoak, atzerare asko joaten da Erasuni laguntzera eta Erasune daukan gauzarik onena, ia dena ematen duela. Dela nahi aioren antzera. Bai, eta hori oso garrantzitsua da, Kirolean batek dana ematen duen, bakizunen tanto guztiak egin imarko izkiozula ez dizula ezer oparituko, asko izaten dira irabazlea eta normalen oso irabazleak izaten dira, pelotari horiek. Zer mozko materiala daukatea hauek, Asier? Materiala nahi gustatuko litzaileak gehixio jartzea, baina pilotaleko hau da, eta esentzia ere bai hemen, pelota motelekin jogatu behar omen da, pelotarienak irabaztea nahi izaten omen du, eta pelotak izango du bakuxiagoak edo bakuxiamarrak izango direla beste pilotalekuetan alderatuta, baina horrek habilitatzen duena, aukera ematen du baitera, aurreko
tanto gehiago izateko, aurrelari jokua ikusgarriago izateko, tantoa gehiago amaitzeko eta ea aurrelako jokoa eskaintzen diguten. Gizonezkoen partidoetan beti sartzen dira pelotak arrebotean, 2-5 sartzen dira. Neskakin ez dugu oraindik pelota bakar bat ikusi arrebotean aurten. Bai, horregatik ez, batetikan nik izan dut nire aldetikan gustatuko litziake geixo jartzeare bai, baina, nahi dutelako antolatzeiek eta aurreko jokoa batez ere ikustea, lantzea eta horregatik pixka bat zailago izango da, nik uste errebotea hilegatzea, baina hala eta guztiz ere iruditzen zait final aurreko politak eskaini zituztela eta finala horrela izaten den. Gero hitz egingo dugu beste bi partidotaz, baina horiek ere politak azaltzen dira, bata Rekaldek eta Lortze jokatuko dutena, Oian Etxeberria eta Sotillen kontra, Sotilla lehengo egunean Zumaiko dinastiakoa galdu egin zuen finala, 22-18, Iker Egiguren lagunzuela, eta gero beste partidua, Fernandezek eta Azpirozek Alberdi eta Antxon Abezetxearen kontra jokatuko dutena. Bai, hori da, ez? Bi partida politak. Bai, esan duzun bezala, ez ezkenean punta-puntan dabiltzan pelotariak, Sotila ipatu duzu, Dinastia Etxebe finala noa joatu zuen Iker Egigurenekin, eta gaur ere hemen izango dugu, gero etorkizun handiako pelotariak ere bai, eta denak ongi etorriak. Asko estimatzen da hemen Antiguan eta seguru telebistaz jarraitzen ari zeretenok ere bai, txistuilarien, Antigoko hemen Nauzoko txistuilarien esanetara, lau pelotariek plazara ateratzea. Txistuilariak horratzen gelditzen dira, eta Jon Uria eta Mikel Arroyo epaia irelarik pelotaren aurkezpena egitera. Eta gaur hemen ikusi duguna Mikel Txoperena. Etorri zaigo. Non, ez dut ikusinik? Mikel Txoperena. Ez noa zertxorera aurreratzera, gero sorpresa bat ere izango du. Baina, pelotaren aurkezpenarekin gatozen. Ongi etorri, Antiguoko pilotak dira. Oso zuzen hasi behar du, amaiketareko 3 minutu falta dira. Bai. Bienvenidas a todos y a todas al frontón del Antiguo. Una bonita mañana con las finales del torneo del Antiguo. Lau pelotariak, ya están preparadas ya los 4 pelotarios que juegan en la primera final. Y os quiero decir, hori bai, esan nahi dizuet, partidu hau, final hau, bukatu bezain pronto, danak eserlekuetan geratzeko mesedez. Izan ere sorpresa bat daukagu. Os comentaba que una vez termine esta primera final, que por favor os quedéis en vuestros asientos, porque tenemos una sorpresa preparada, ¿vale? Eta orain jabai, guazen aurkeztea, zeintzuk izango dien, lehenengo final honetan, emakumezkoen elite mailako finalan, arituko dien, lau pelotariak, baino lehenik eta behin, epaiek aurkeztuko izkizuet, Gipuzkoako epaileen elkartetik etorritako 2 epaileak, alde batetik, jaso ezagun txalo bera handi batez, Jon Uria! Eta bestetik, beste txalo bera handi bat, Mikel Arroyorentzat. Eta orain bai, pilotariak, emakumezkoen elite mailako, lau pilotariak aurkeztuko izkizuet, final hau jokatuko dutenak laurak. Lehenik eta behin, gorriz arituko dienak, aurrelaria, Leitzako aurrera pilota eskolakoa, 15 urte ditu, bera da Goiuri Zabaleta, txalo beroa berta. Eta orain atzelaria aurkeztuko dizuet, gorri zaituko dena baita ere, bera Zizurkilkoa da, Zizurkilko Beharzana klubean dabil, 25 urte ditu, bera da Itxaso Erasun. Beste txalo beroa berta. Eta bain final handi honetan urdinez arituko dienak aurkeztuko izkizuet, lehenik eta behin aurrelaria. Aurrelaria Gernikakoa da, Lea Ibarra Motroio klubekoa, 27 urte ditu, eta bera da Olatz Arrizabalaga.
Txalo beroa beretza. Eta urdin ez arituko dana baita ere, atzelaria, bera Antzolakoa da, Antzolako Olalde klubekoa, 17 urte ditu, bera da Leire Galeano, beste txalo beroa. Zorte hon. Bueno, pelotaren aurkezpena egin du Inigo Viana lagunak, Mikel Arroyo epaileak etxapa irera, ea ze erabakitzen duen txapak sakea urdin, Olatzarri Zabalagaren sakea. Eta zuetariko norbaitek zerbait komentatu nahi baldin badu, lasai esan, nun zaudeten partida ikusten, oporretan, edo Euskal Herrian zaudeten, edo zaudeten tokian zaudetela zerbait esan nahi baldin baduzue, edo partidua nola ikusten duzuen, eta gero beste partiduetan ere, zuen iritzi askatuko dugu. Eta porrekin nahi behute ere, bai. Baita, bai. Porrekin nahi baldin baduzue, partidua 22 da, eman zuen ustea zein den, zeineko 22, besteak zenbat, lasai guk gustora komentatuko dugu. Saka Olatzarri Zabalagarentzat, Gernikarra 27 urterekin, gure kronometroa ja martxan jarriko dugu. Goiuri artista da baita ere sakeak aire respetzen. Hor da Olatz. Jendearen txalo artean, atare sakea. Bostaretik erasunek erantzun. Lautik Olatz, keinu egin goiurik. Atzera erasunek. Galean atirutarritik. Laugarren kuadroan, erasun arrimatutakoa, Galeanok ezkerrez atera. Hirutarritik erasun, ezkerrez Arrizabalaga. Zabaleta, Leizarra, 15 urteko neskatoa. Galeano Antzolarrak 17. Erasun, hauek hasier peloteo asko, tanda bukatzerako orduan ikusten da, trebezia hori edo ausardia hori falta zaiela eta peloteoan gehien bat. Lehenko guen ikusik egunan partidu izan da, torneoko ia luzeena, 48 minutu digora joan zen eta ezakit antzeko zerbait ez dutu dugun izango. Zabaletak eta tanda. Bigarren kuadrotik ederki. Zabalean utxetako pelota bat eta huts. Bai, hor Arrizabalak ongi moztu du, baina zeinen ongi, goiurik, zabaldu duen, bikaina. Maria Angeles Goikoetxearen lehenengo mezua zarionak finalean jokatu duzuen guztiei. Handia egin duzuena eta ongi merezetako hau paiulen ea kopa betelura datorren, animo. Zaka atera du Zabaletak. Ezkerrez Galeano, justu eraman. Ezkerrez Zabaletak atzeratu, Galeanok ezkerra irez. Erasun, zartako bikaina. Bere anaia, 3 mailatan txapedun izan dakoa gutxi dira, edo bakarra okerzpaldimanagoa, 3 mailatan bere anaiak Jonek txapela aldortu zuen. Zabelera moztu Zabaletak, jaso Arrizabalagak, Galeanok ezkerrez atzeratu, Erasun, eman eskuginez, Galeanok, txostegin dio, ezin eraman. Meritoa, Erasun nima. Bieta gutx. Partida hasiera ona eman dute laborak ere, eta oraingoz bitantoak, lehen bitantoak gorrien aldera hori dira. Ez du, eta kasoa da, gero ikusiko dugun Antxona Pasitxea nagusien mailakoarena, Lofino jokatu ditu Antigon, lauak irabazi ditu, bere aitak, Josantonek, 7 jokatu zituen da 5 irabazi. Gaur deskido baten, Antxona Pasitxeak, goizuetarrak irabaziko balu, aitaren nagarrino. Aita urduri jartzen hasi du. Bai, leheno, elkarsketa bat egin izan da, ez ja urduri zegoen aita. Tanda jokoan, bieta utxe gorriak, Zabaleta eta Erasun irabazten. Eta zenbat urte ditu Antxonek, baldu aukerari, Goikoren errekorra usteko? Goikorena ez, beste urte bete. Beste urte bete gatzi. Antxoni beste urte bete. Antxonek 23 urte dauzka, datorren urtean 24, zagin ja 25 jokatzea dagoen, baina bueno. Ez baina datorren urtean 24rekin uste du bai. Bai, datorren urtean bai, baina Goikoren azin berdin. Ez. Goikok genion 7 txapel dauzkala lehenengo mailan, bat bigarrenean, eta lehenengo marka, Tutxin balda daukala 8 final irabaziz. Tanto jokoan Galeanok ezkerrez, Erasun, irutarritik.
Zabalera moztu olatzek huts. 3 eta huts. Bai, Arriskatu beharra dago, arriskatu bai. du baina itzek atera, 3 eta huts. Bai, nerasun pixkador gozakaitz entanto honetan, eskuinez, ez du frontexin altura biatu, aukera ikusi du olatzek, eta gutxigatik txapa bera joan zaio. Gogoratuko dugu, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeano galtzelarirenak azken torneoko azken edizioko irabazlea ditugula. Intentzio guztiarekin, Goiuri Zabaleta sakea Zabalera, baina ez du ustakaben harrapatu kontraria. Esier. Bai, intentzio guztiz eta ongi atera du gainera, bigan bilatu Zabaleko marra, baina bakigu pelota hauek denborare gehiago ematen dutela eta denbora eman dudatzu. Olatzek etxokan utzietakoa, Goiuriren biparetakoa, Arrizabalaga jaso atzean Zabalen jarri, Erasunek eraman, Galeanok, irutik ezkerrez, iruteritik, atzeratu Erasunek, Galeanok lauteritik ezkerrez atera, ezkerrez Erasunek, Zabalera moztu, Arrizabalaga geztu askorik iriki, Zabaletak atzean, kanpora, gutxigatik ez Zabalean jokatu nahi izan du, arrasto gainean izan da. Bat eta hiru. Atzo ikusin, Donostiko finala? Ez nuen ikusterik izan. Antunak eta Arruzak oso ondo irabazitakoa. Eta emaitza ikusi. Laso eta Imazen kontra. Azeretik nagusi izan ziren, da tanto edarrak ere bikainak asko ikusi genituen. Jokin Antunak jaso zuen, pelotarik onenaren zaria. Sake atera du Arrizabalak eta erantzun erosunek txokoan ondo meinatu ditu biak Olatzek. Bikaina. 2-3. Sake erresto txokoan, Zabaletak Zabalerako bidea hartua zeukan, eta ez du barkatu Garnikarrak. Eta iruditzen zait, gakuetako bat, finaleko gakuetako bat hori izango dela, Bi aurrarietan airearen bila egokien joaten dena eta ongien aprobetxatzen duten aukera horiek, asko izango dira partida honetan. Bai, ze pelotearekin zaila da zerbait esatea horretzek eta batean zaila egon behar dugu edo... Haustea zaila da. Bai, ara begira. Arrizabalaga gorantxe sakez egindako partideko lehena, Erasunek ezkerrez ezin izan du eraman, Iruna, partideko lehenengo berdinketa. Bai, zuk esan duzun bezala partida haustea zaila da, denbora ematen durako pelotak orduan. Tantoa egokien landu eta gero aukera dagoenen egokien aprobetxatzen dut. Uste gehiago arriskatu behar. Airera joan behar dut, airea bilatu behar. Botera denbora emate baitu. Arrizabalaga atera sakea, ondo arrimatutakoa, Erasune posteritik eraman. Galeano, kantxa erdian, ezkerrez ondo. Ez du iniz Erasun, Zabalera moztu Arrizabalagak, gurutzatu egia kanpora, berdinketak horrien alde hautsi da 4-3. Bexamarren hartu du, kostautik hartu du, eta goiti bere hartu beharrean, eta hankageldian, pausutxo bat aurrerago eta goragotik hartu izan bazuen, segurizki barruan izango zute egin, baina. Sakea, Zabaletaren zat, sake gurutzatua, laugarren kuadran bote ginez jarri, Galeano oso ondo eraman, eskuinez Erasun, Galeano lauteretik, izaten dira egun raroak asiergar, oitako bat daukat buruan. Larun bat izan da buruan ez behatzen zein igandea dela. Bueno. Pasatzen dialako kontuak, Bai. Zeinalke jubilauta bela. Beste lagatu izan bihar astelenek. Bai, egun guztiak bat jubilatu bat entzat, ia berdin izaten dira, baina buruan daukat arrezelo hori. Hala, begira. Arrizabalagak beste pelota bat gora botatuena, eta galdu duen hirugarren pelota. Bai, galtzea izan. Asko ari da galtzen, bai. Bueno, bere jokatzeko era horrela da, asko arrisgatzekoa. Bost eta hiru. Bere buruaren konfiantza handia du eta ziur naiz eta bi gantxo jantzizkion eta azkeneko gora. Joku berin egiten jarraituko duela. Sake atera du. Ezkerrez bostetik erantzun Galeano. Atzeratu Erasunek. Galeano, kantza erdian. Ezkerrez eraman. Zabaletak, hirugarren kuadratik. Galeano. Erasun. Lautik ondo. Galeanok ezkerrez bildu, ezkerrez Zabaletak. Txokoan Zabaletak utzi, Arrizabalaga jaso, Galeano Zabalera. Erasunek atzeratu, ezkerra irez Arrizabalagak eraman. Hortxe zuen airerako. Zabaletaren ezkerka da bikaina da, Galeanok ezker boleaz ezin. Meritoa, Goiuri Zabaletarena. Ongi atzera dutako pilota, nik uste Galeanok, ohitura moduan aire garri dela, baina pilota legunetan eta pilota hauekin normalean atzerako egitea eta botera jartzea, aukera hori ezaten da. Lehen egon naiz, ondo zagutzen duzun Jose Mari Galojerekin, Antigoko pelota eskola daramanarekin, eta setentzian bere lagun batzuk urte dutela onuntzela etortzeko joera, Kataluniatik
eta goizeko 4 abiatu direla Antigura etortzeko asmoarekin. Hori da meritu hori. Bai, urtero etortzen direla. Eta beste lagun bat agurtu dute, Jorge Felipe, hau Madridik etorri da, espreski Antigoko finalak ikustera. Gero Iruñara da, munduko pelota txarreketako partidok ikustera, baina, bueno, atzo etorria zen, eta amitze partidok ikusiz. Galeanok, ezkerrez, partida 6-3 gorrientzat, Zabaleta eta Erasunentzat. Arrizabalagak ezkerrez utx. Arriskatu du, eta arriskatu duen laugarren naia galdu duena. Bai, 3. ezker gantxoa galtzen duena, bestea ezker paretan gora. Eta 3etan ere, 7-3. kostautik sartu da, aurreko bietan txapaztira joan zaio, orain besteak kanpora ere bai. Eta bat berandu iristen ari da, pilota horitara. 7-3. Adolko emaileri badute pelotariek finalerako. Eta guk aprobetxatuko dugu txarte txiki hau, Antigon ditugun tabernariak, eta tabernarien bezeroak agurtzeko, seguru tabernoaketan jarrita dagoela telebistako izango izutik finalak ikusteko. Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko Bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis, Aspaldiko, Urgain, Adatz, Bentaberri eta Zarika. Jendeak beti hori izaten digu. Hor ikusi eta lako tabernetan pintxo bat hartzen da, ze ondo ikusten zen. Ezkerrez, tanta joko onda, Zabaleta txokoan, tanto. Bueno, iruna egin dute, hasiar, baina iztan batean 8-3 partziala. Bai. Nik uste, gorriek esango du, akatsu gutxiago egin da, ekin dutela partidua serio bat egiten ari dela iruditzen zait, eta orain gozturik ematen. Sakea Goiuri Zabaletak, 15 urteko leitzarrak. Sake gurutzatua, ezkerrez Galeanok. Erasunek ezkerrez eraman, kantxa erdia motea, Galeanok, ezkerrez. Ondogo. Erasunek atzeratua, Arribilaga, Arrizabalaga barkatu pelota bila, laugarren kuadra joan. Erasunek atzeratu, Galeanok ezkerrez, Zabaleta, 3. kuadratik. Arrizabalaga eskubinez, Erasun, arrimatuz pelota ondo, Galeano lauterretik. Erasunen pelotaka da bikaina da. Lauterretik atzera jarri du botea ginez pelota. Galeano genaman. Erasun, Arrizabalaga iruterretik. Erasun, Zabaleta moztu Arrizabalagak. Zabaleta jaso, Zabalean utzi, Galeano ondo eraman du. Zabaleta domina zaile. Moztu ezker paretara, tanto. Bederatzi eta 3. Oso ondo Goiuri. Oso ondo Goiuri, zentzuz jogatuz eta pixka bat horrela akatsi etorri da Olatzek. Ezkerra airea hankagaldian sartu da hori zen da hortxe aldatu da tantoaren dominioa, ez? Ezkerra airea berriro ere kostautik hankagaldian indarrik ez dio eman, eta Goiurik Zabaleta egindako jokaldiarekin tantoaren dinamika aldatu du, eta gero biken bukatu du. Bizkorri ja partida, pentsatzunen moteloko joan guzela, baina 12 minututan 12 tanto. Ezkerrez Galeano saka erantzun. Zabaleta kutx. Esan dugu trebea zela aireko jokoan, hain bezala sake bueltan saka resto eta txokoan egin izan du. Baina galdu egin dut aspaldiko partez tantoa urdinentzat. 6-8 partziala sartu dute Zabaletak eta Erasunak, 3 agotetik 9 eta 3 joan dira, orain hasier 9. Bai, eta sake hona zen, eta aukera ere hona zen, baina kasu honetan ere bai, lehenegi iritsi da eta hankagaldian jo du, eta hankagaldian jotako pelota betire zailago da, txaparen gaina hartzen. Arrizabalaga sakera, sakarekin tanto bat egin du. Saka herri ezker Irunako berdinketarekin, Irunako berdinketa lortu du. Ezkerrez Erasunek erantzun. Galeano. Erasun. Galeano lautik. Zabaleta gutxi. Ezkerrez Erasunek. Galeano laugarren kuadratik. Arrimatutako Erasunek ezkerrez atera. Arrizabalaga Zabalela moztuna, baino kantxa erdien eta eskura utzi de Zabaletari. Hone guruzatu, eraman Arrizabalagak. Erasunen pelotaka da. Eskuinez Galeano jaso. Zabaletak atzeratu. Galeanok laugarren kuadratik. Ezkerrez nola eraman du Erasunek, Olatzek, sokoan bikaina. Gozo da beheratzi. Orain honetan bai. Arrizabalaga.
Arrizabalak egindako 3. tantoa, polita. Bai, orain bai, atzetik aurrera karreran, pausotxo bat, eta txokoan beti bera bikain. Oso ongi. Eta estetikoki ere, bikain egin ditu mugimendu. Orain sartu den emakumezko pozik egongo da, ze lehen esan dit. Behatzitarako etorri niz, da sarrerarik ez, eta bueno, orain sarrera eman lortu. Sake atera du Arrizabalagak. Erasunek postaretik erantzun. Galeano. Lautik Erasun. Indarka. Galeano bote txarra egin dio. Bai, Volta eman dute. bai, nik uste buelta emateko moduko izan dela, bai. Bai, zeren Erasun ez dago hartu Galeano ezkerrez jarri dela. Abera Eta errepikapenak. azkeneko momentura arte hortxe egon da. Erasun, bai. Eta gero gaina mogitu egin da. Bai. Egia da Galeano pilota ikutu egin Pelota dela, jo du, bai, baino. baina. Ondo emandakoa? Hala iruditzen zait. Bost eta bederatzi. Dioguna, ikusentzulontzatu garra, komentatu nahi baldin bazue zerbait, nondik ari zeraten den partidua jarraitzen, porra bat egin nahi baldin bazue, zuen ustea zuen emaitza zein izan liteken, nahi zuena komentatu, gu prest diozuena esateko. Arrizabalaga beste bat egin nahi izan du, Bai. Sake Ernesto eta Gantxo, baino, txapazpira joan Bai, eta Laura joan zizkio nire ustez bentsat, arrazoi berdinagatik, orain ere hankaldian, eta atzetik aurrera joan gabe, eta beti zituguna, hankaldian jotako pelota zailago baita, txaparen ailegatzen. Zabaleta Sakea, 10-5, Ezkerrez Galeanok, Zabaletak, Galeano Laudaretik, Lautik Erasuen, Inuena, Ezkerrez Galeano, Erasuen, Arrizabalaga jaso Ezkerrez, Erasuen, Arrizabalaga Ezkerrez, Zabaleta, Erasuen, Galeano, kantza erdi minutu, txokora, bikaina. Leire Galeano 17 urteko Antzolarrak egindako lehenengo kantoa. Ez du pelotari galdu, baina bikaina izan da, Asier. Ezkerrez txokoan utzitakoa 6-10. Bai, nik uste bolatz da biela pixkat ohituta gaituen mailatik apurtxo bat beraxeago esango dut. Normalean baina pelota gehiago galtzen, baina gainerako hiruak nik uste partida hona egiten ari dira. 6-10. Sake Arrizabalagarentzat. Hor da olatz. Lauaren kuadroan bote egin, Sake Arroa, Lautarria bote egin ez jarri du, Erasunek erantzun, Galeanok Ezkerrez. Erasun, Lautarritik. Arrizabalaga Arroa egutzi gutxokoan, Erasun ondo ailegatu da, berak emazartako atzera, Galeanok bosteretik ondo, Zabaletak txokoan bitaritik. Arrizabalaga jaso. Erasunek Ezkerrez, Arroegi gora. Itxaso Erasunek galdu duen lehenengo pelota, 7-10. Bueno, 6 tantoko aldea izan dute, Asier, baina 3 tantora etorri dira. Bai, partidirik dago eta olatzekin gehiago. Gaina ez dut okerrez banago lehengo urtean zuten irauli handi bat eman markagailuari. Ez nizako batzen. Uste du baietz. Sake atera du Arrizabalagak, jaso Erasunek. Arrizabalagaren biparetakoa, huts. Intentzia bai ona, ezker paretatik ja oso behetik hartu da eta galdu den beste bat. Galdutako 6 garna, eta asko da. Asko da, 11-tik 6 galdutako, eta orain ere, jokaldi txarra etzen, baina ez dakit beharri gabea, ez? Sakea, oraindik tanto landu gabe, aurkaria bere lekuan zeudela, eta hor oso zaila tantoa zuzenean, tanto baten egitea. Lehenko gunean, finalerdian, irabazik ez zuten finalerdia Arraiza eta Arriagaren kontra 22 da nagoz, Olatzek partidu hartan ere 7 pelota galdu zituen. Gaur momentuz 6 eramatza. Ezkerrez Arrizabalagaren pelotak da. Erasunek eraman. Galeanok, 3tik. Eta Olatze gauza duena, bere buruaren konfiantza handia duela eta... Negarrez ailegatu da pelota, llegaron nago ezin. Erne egon da Goiri Zabaleta pelota hortara. Azkenean berak egin du eta markagailuan 12 eta 7. 3 tantora etorri bai, baina kontrariak berriro postera egez egin. Bai, apur bat presaka, ez? Gaina gai handia du Olatzek atzera dantzeko, tantoa pelota bizi mugitzen du, baina presak antxean David eta horrek, normalean baina akatxe gehiago
egitera eramaten ari da. Gure kontaketa zuen gana eta hemengo irudiak zuen gana iristeko lantalde handi bat dugu lanean eta beraiek ere agurtu behar ditugu. Etxenik anaiak, Iñaki eta Ander, Manes Crespo, Manes Alkezar eta Juanma Garrido. Guztier ere eskerrak eta zorionak txapelketan zehar egin duten lanagatik. Lau pelotariak atsedenean ditugu. Epaiak zai, Jon Uria kontrolatzen hemen aulki ondoan daudenak. Mikel Arraio aurrean, hirugarren kuadroan, markagailuan 12 eta 7. Sakea Goiuri Zabaletak. Sakea Leitzarrak ondo arrimatutakoa postetik erantzun aldean txokoan utzi jaso Arrizabalaga, berak egin Zabalera, berak zartu azkenean. Oso ondo botatako dejada izan da, baina erne egon da Olotz Arrizabalaga pelota hortara, eta berak egin txokoti Zabalera jokaldia 8 eta 12. Oso erne egon da zeren eta Goiurik oso beran hartu pilota, orduan aukera bakarra txokoan uste zuen ezintzen zabaldu eta ohartu da azkar Olotz eta bikain zabaldu da. Ez da llegatzea bakarrik, gero llegatu eta zabaldu bezala zabaltzea. 8 eta 12. Arrizabalaga. Sake atera. Ezkerrez erasunek erantzun. Arrizabalagak, bote da biteretik ondo mozkoz, erasune jaso. Arrizabalagak ezkerrez, erasun. Ezkerrez Galeano. Laugarren kuadroan, erasun ondo. Galeano jaso. Erasunek ezkerrez, Galeano. Kantxe erdian jarrita ezkerrez ondo eman. Erasun, laugarren kuadrotik. Galeano. Pelota bila Zabaleta laugarren kuadrora. Galeano lauti jaso. Ezkerre Zabaletak. Galeano. Erasunek ezkerre zondo. Galeanok. Ezkerrez. Erasunek eman. Arrizabalaga pelota bila irut erdira. Erasun. Arrizabalaga dejada txokoan. Ondo llegatu da Erasun, Arrizabalaga berriro txokora, Erasuna jaso. Ezkerrez Galeano beste dejado bat, arroegia, azera Zabaletak, arazoak orain urdinintzat. Zabaletak. Galeanok! Ara, Galeanoren pelota justua llegatu da. Ez zuen txarra Goiuri Zabaletak jokatzeko, baina Goiuri galdu den pelotarekin. Beheratzi garna, urdinintzat beheratzi eta 12. Eta, intentziona zen, eta ni uste ondo hartuko erabakia zela, eta, pena joan zaio, txapara joan zaio, baina ez zitirutzi du erabaki txarra zenik hor bien artera mozta. Ze zaila den itxaso erasuni pelota tantoa sartzea. Oso zaila. Oso langilea. Aurrera joan behar duenean ere asko ibiltzen da. Eta horre defentsa segitzeko arazorik ez. Sake Arrizabalaga entzat, beheratzi eta 12. Sake atera, gurutzatua, Erasunek eskubinez, bostarietik, Zabalera moztunei eta erdien eskura utzi dio Zabaletari. Zabaleta moztu, eta hau bai Goiuri. Bikain. 13 eta 9. Indar askori gabe, baina azkenean ongi bilatu eta aurkitu dituen anguluak. 13 eta 9. Oso polita izan da. Sake Goiuri Zabaletaren zait. Ezkerrez Galeano. Hiru tantora urbiltzen dira, baina ezin. Begira orain, esan dugu lehen zaila era, Erasuni tantoa sartzea, baina bere galdu ditu besterik gabe. Bi pelota, eta 13 eta 10 eta 13. 13 tantora etorri era berriro. Orain izango dute beste aukera bat. Arrizabalaga sakean. Erasun, bote txarra egin dio, Hortxe ezkerrez, Arrizabalaga, leo, latz. Ez dira horiek galdu behar dituen pelotak. Eta ez da oiko Olatz horrelaiko hainbeste galtzen ikustea. Bera bezalako eskarmentatuena, ja presakari da, eta lehenbailen bukatu nahi du tantoa, eta bukatu behar baino beste erantzat. 14 eta 10. Kasu honetan ez zait iruditu erabakia txarra zenik, bat erdian zegoelako, eta
kasik buena egiterekin tanto egiteko aukera handiak, baina ez da ongi jarri, berandu xamar iritsi da eta txapa bera. Sake atera dugu. Zabaletak ezkerrez jaso Galeano. Zabaleta moztu, Arrizabalaga jaso Zabaletik txokora. Zabaletak ezkerrez atzeratu. Hortxe izango Arazoa Galeanorentzat ondo eskuinez. Zabaleta kantza herrian, txokora. Arrizabalaga ezkerrez eraman. Keinu egin eta Erasunek atzeratu. Galeano. Irutaritik Erasun. Galeano jaso. Zabaletak aukera, Zabalera guruzatu Arrizabalaga jaso. Zabaleta dejada txokoan. Ze pelota jaso duen. Ara, ze pelota jaso duen Galeanoak bai, baina Zabaletak ez du barkatu. Atzean egin du tantoa. Darire bozanto Galean. Bai, eta irutzen da azkeneko tanto hauetan. Galeano oso ondo ari da, Bai, baina Galeano oso ondo ari da. olatzari da bihar baino gehiago txegiten. Bai, eta Goiuri azkeneko tanto hauetan oso ongi, irutzen zait pausutxo bat aurrera mandula. 15 eta 10. 24 minutu dira partida hasi dela eta jokatu direnak 25 tanto. Eta tanto hau oso garrantzitsua, niki. Bai. Bai, sei tantoko zuloa egitea handia da. Momentuz bostekoa. Zabaleta jetxi horman sartu ezkerrez Galeanok eraman. Zabaletak atzeratu ezkerrez Galeano. Eta miristeko da, Goiuri Zabaletaren pazientzia eta zein lasai jokatzen duen, 15 bai. Zen zentzu duna. Arrizabalaga gorantza espaldiko partez tantoa. Bai, eta pixka bat, nik uste olatzek egin beharko luken joku horixe dela, pixka bat atzera, botera jarri, baduelako hor gaitasuna, lan gehiago egin, Erasuni, igual atzean gehiago kargatu, eta gero aukera sortu bere buruari ez, airea joateko, baina lehenik eta behin atzean kargatu eta eskuin horri, etekin handiago atera. 11 eta 15. Ez gero aspertuko esaten, zerbait esan egali mazuen, nondik ari zerreten finala jarritzen, nik eskora jakin nuke, nuntzo diren, baina beste komentario ere matekin egali mazu ere, lasai. Tanto jokoan, Galeano ezkerrez, Erasun, ezkerrez baita ere, ez da txarra urdinentzat, Arrizabalaga luze jokatu, Zabaleta girutik, ezkerrez Arrizabalaga, bikaina pelotaka da, Erasun, lauteretik, Galeano aurrera doa, iruteretik ezkerrez eman eta arrimatu, Erasunek ezkerrez, Galeano, ezkerrez, Erasun, Galeano txokora, Zabaleta jaso, atzeratu, Zabalera dator, Galeano oso ondo eskuinarekin. Erasun atzeratu, Zabalera, Arrizabalabi joa pelota bila, Zabaletik bildu, Zabaleta girutaretik. Galeano, Erasun, ezkerrez Galeano, atzera Erasunek, Galeano lautik, lautik Erasun, Galeano lautik ezkerrez, Erasun, Arrizabalaga irutik, Erasunek, dena eramaten du. Ezkerrez Arrizabalaga atzeratu. Hor, latz, jarraitu hor. Zabaletak moztu nahi, baina ordian utzi du, eskura, txokora orain Arrizabalagak, Zabaleta jaso, Galeanok, iruteretik. Intentze guztiarekin jartzean Zabalean, ondo Erasun. Arrizabalagaren pelotaka da. Erasun. Galeanok. Zabalera, Goiuri oso ondo. Oso nahi. Goiuri Zabaletak egin duen 8. tantoa. Bai, bete aipatzen duguna ez, pilotaleko honek ohiko baina zabalagoa da, eta hemen zabaleko marra ongien bilatzen duenak asko izaten du irabazia, eta gaurko laukotean zalantzari gabe, Goiuri ari da gehien bilatzen. 6 tantoko aldea, 16 eta 11. Ezkerrez Galeano. Zabaletak moztu, Arrizabalaga jaso. Sotamano zeraman Galeanoak, Zabaleta dominatzaile, txokora, Arrizabalaga ezkerrez jaso, ara, begira. Gernikarrak berak egin jokaldia. Txokotik hartu, pelota Zabalera eta tanto. 12 eta 16.
pelotariak utxarte txiki bat hartzera datoz. Ikusten ditugu, geroko partidua, bigarren jokatuko duten pelotariak ere, hemen ditugula, neurketa ikustera zaluta. Gerokoan, Rekalde eta Elortz Bizkaitarrak, Oian Etxeberria Oiartzuarra eta Sotin Nafarra. Amabi eta Masei. Sakeri oso probetxo gutxi atera diote, Asier. Bai. Olatzek bat egin du eta Goiurik ez du tantorik egin du. Esan behar dago ez dela erreza ere, ez? Pilota honekin ez usten harrapatzea aurkaria, txost ez baduzu egiten, zaila da. Arrizabala garen zasakea. Ez harritu, emakumezkoen partida gaur izatea hemen goizeko luzeena. Ja ordu hor dira goaz. Bai, hasi da azkarra izan du partida, baina egia esan orain gogortzen dira. Baina, bentsu txost. Bai. Olatzek sakearekin egindako tantoa. 13 eta 16. Eta berriro 3 tantora. Bai. Eta aurreko bezalaxe, aurreko sakea bezalaxe, aurrekoak Irunako berdinketa eman die. Bi sakeak erantzun gabe itzazu erosunak utzi ditu. Arrizabalaga. Sakea atera du. Erasuna bostaretik eraman. Arrizabalagaz, gurutzatu egia. Nahi izan da aprobetxatu sakearen bueltaz, baina gurutzatu egia, Asier, 17 eta 13 ez. Ez zen batxarra bitantora etorri ezkero baino, lau tantora berri da. Eta opari asko dira partida irazteko. Sakea Goiuri Zabaletaren zata, urteko neskato leitzarra. Tanto, sakerekin egindako esteniako arantxe. Eta Galeano galdu duen aurrena, ala bigarrena, ez? Aurrena, ez? Bai, galdu duen aurrena. Tantoa bat dauka eginda, galdutako pelotarik etzeukan, eta hauxe erantzun gabeko sakea. Goiuri Zabaleta, atera du. Galeano bostaretik, ez zineraman. Bigarrena. Bai, hau zaila zen, 19 eta 13. Goiuriren meritua. Eta 3 tantora dute, Antiguako txapela, gorriek. Zabaleta, 19 eta 13. Galeano kaskarrez jaso. Galeano berriro lautaretik. Irasunen pelotaka da. Erasun ezkerrez Galeano. Hiru tertu Zabaleta. Galeano ezkerrez. Erasun lautarien da Galeano. Arrizabalaga logarriko adotik. Zabaletak Galeano jaso, Zabaletak gotera jokatuko du, bigarreko adotik, indartsu atzeratu. Galeano atzerak akorrika, bostetik azkarra zeraman. Erasun. Zabaleta dejada Zabaleta, Arrizabalaga jaso. Txokora bota berak, orain airez defendituz Galeano, urdinak ari dira tanto, gorria tanto dominatzen markatu. Galeano bostaretik ezkerrez txokora, Zabaletak ezkerrez txokor moztu, Arrizabalaga txokoti txokora. Nahasian dijoa tanto erabat. Zabaletak azeratu, Galeano geraman. Zabaletak, Arrizabalaga gezin. Jokaldia egitera joan da Olatz, galdu den bederatzigarren pelota. 23. Bai, tanto txon mugitua, Goiuri aritu da, batetik bestera aurkaria mugiten, eta azkenean Olatzek nekearen poderioz ere bai, gutxi egin du azken pelotaka horretan. Eta bi tantora garaipena horriek. Denbora gutxien apurtu da partida. Eta nire estarriari partidu laburra komeni, Asier. Bueno, nek itzen goi duztela, Zu asko itzegen. 20 eta 13.
Hor da, Goiuri Zabaletan. Sakarekin bidento, bia segidan aurte ditu. 18 eta 13 eta 19 eta 19. Galeanok eskarrez jaso. Atzeratu Zabaletak. Galeano lautik. Erason. Galeanok eskarrez. Erason lautik. Zabalela goztu Arizabalagak, eskarrez jaso Zabaletak. Arizabalagak txokotik Zabalela botania baino erdi hau du. Zabaletak, Arizabalagak orain txokoan oso ondo Erason. Erason horre, bai. Eskarrez Zabaletak. Arizabalaga Zabalera. Jaso Zabaletak, Arizabalaga inez. Galdu duen 10. pelota. Eta gaur bere arratxa deziten ari. Eta askotan erakutsi dugu. Ikuskizun hondiak eman dizki boratzek, baina gaurkoa, bueno, ez zaio bestaldekoa tokatzen ari da. Horrelako ere gertatzen dira. Lehen urteko txapeldunak, Antigoan lehen urteko Mastarreri irabazten. Eta gaur garaipena berritzeko aukerarik ez dute izango. Zabaletak. Gogoan dut, edo irudipenakat lehen urten remonta handi bat egizte zuten egin. Ezin zu esan. Entzulen baten bat gogoratzen baldin bada, zoma dugu. Baina nik libretak gordeta izaten ditut, da zarazik? Lehen urteko aurkitzen dudan da ez dut aurkitu eta. Galeanok azkarrez. Lehen urtean aldaien auka, hori gogoan dut. Txokoan, Arizabalaga, Zabaleta txokoan, moztu da bukatu da partidua. 22-13. Bai, eta merezimendu guztiz, Gorriak txapeldun. Aitzakiarik ez duen garaipena. Ez. Azeratik izan dira nagusi. 3 eta huts. Irunakoa partiduko lehenengo berdinketa. Eta hortik aurrera beti zen dira nagusi. Lortu dute arrimatzea 3 tantera baino gehiagorik, ez. Eta azkenean, 22-13 zemen dago. Izango nuke nagusi izan direla bai aurrean eta baita atzean ere. Eta, nik uste Galdeanok partida txukuna egin duela, ona jokatu dela, baina aurrolatzek ez du bere eguna izan, eta merezimendu guztiz Gorriak garaile. Estadistikak errepasatzerako orduan, 35 minutoko partidua, Sakez Goiuri Zabaletak 2 tanto, biak Galdeanok utxegin dituenak, Sakez Olazarri Zabalagak bat, bera Erasunek egandu duena, hori, Zabaletak egindako 11, Sakearekin 2 eta jokoan bederatzi guztira 11, 3 pelotak galdu ditu. Beste aurrelariak, Olazarri Zabalagak, egindako 7, baino galdutako 10. Eta zelaritan, biak oso txukun, Itxaso Erasunek bat egin du 2 pelota galduz, eta Leire Galeanok tanto bat egin du. Eta orain pasilloa dago, beste gure laguntza bat, berak ez dakit ezarra. Komendoko dutelako. Oso polite dira, sorpresa bai. Bai. Pelota zale guztiak, pelotari profesional naiz afizionak dut denak ezagutzen dutena, Antigoko txistuleriak ere kantzara. Ordoa ja, presti. Mikel Txoperena. Undituko eta zaigu? Seguro baietz. Zema lan Txoperenak. Zenbat ordu, kontoian. Zenbat ordu. Pelotari profesional izan dakoa, orduan eskularirekin. Bigarra mailako txapeldunera izan zen. Muchos años después, pelotari. Muy ligado a la pelota. Eta merezitako. Bai. Pasada dia, mesedez. Dudarik ez daukat. Pena da, Euskal Herrian hainbeste gizon eta emakume daude merezi dutena, ez? Eta denak ez dutela jasoko, baina zenbat ordu, Musutruk, pelotaren alde. Bai. Hiru partidotako protagonistak. Mikel. Pasabide ireki diote. Mikel, Eta Juan Carlos Saez de Ortori, orain Antigoko pelota zaleok elkarteko presidentea, urteetan presidente Jesus Mario Rubio izan dugu, ja Rubio gutxi zuen. Danon partetik. Pelotari izan zinen, ona izan zinen gainea, badakigu. Ni bekalderanoa, ja
Hola, txoperen hartuko dut eta protagonistek ere elkarzetak egin. Ere oso ondo molatzen Beraz, zuek zinela. ez urrutira joan, ni pelotarien bilana. Hemen Antiguan pilota aukeratzaile bezala egon zinen, eta danek esaten dute fin aritu zinela, eta azkenik epaielanak. Epaielanak, bueno, ja, pelotari, ikusle, antolatzaile, danon begiramena eta errespetoa daukezu. Eta horregatik, Mikel, Antiguako pilota txapelketaren lagun mina zea. Antiguako pilota txapelketarena. Eta, bueno, pues Antiguan asko estimatzen zaitugu, Mikel. Nahi duzu zerbait esan? Gaur hemen bildu gara, itxaso bazterrean, pelota maite duguno, final partidetan, txampona airean, epaile lanetan, aritu da Mikel, aspaldiko urtetan. Igantzin jaioa, txikitatik pelotan, hemen ere jukatu du, juvenilta heldutan. Txapelduna ere, profesionaletan, eskuz eta palas, trebea benetan. Zintzo eta leiala, arlo guztietan, gailurra lortu eta apal frontoietan. Bera izan da, kide eta laguna, beihon deizula, Mikel Txoperena. Txalo bero bat, Mikel Txoperenaren zat. Erki, eskerrik asko, eskerrik asko. Mikel, barkatu. Mikel Txoperena, zorionak. Eskerrik asko. Ze polita izan den, Bai, oski unki garrian, ez nuen espero horreko... Espero ez denean oraindik eta ere politakoa. Politagoa, dudik erik ez dago. Gauza asko azpimarratu ditu Aurinigo Bianak, peloteri izan dakoa, bigarra mailako txapeldun, profesionaletan, lehenengo mailan ere jokatutakoa, paleta zebilitakoa, epaile lanetan, pelota aukeratzaile, zeman lan egin duzun, Bueno, aldena egin dugu esan nahi dut, intentzio honak hemen bentzen lan guztiak esan nahi dut. Gustatzen zaidalako gainera hori har. Mikel, batzutan esaten da, bateko menaldia jasotze dituenean, erretiratzen delako. Zure kasuan pentsatu nahi dut, ez dela horrela izango, ez da? Ez dakit, pensatzetu hain digan pixkat txaitzi esan nahi dut. Baina osasun aldetik izan dut kolposko, baina bueno, pentsatzet txaitiko dutela nahi ondako pixkat bentzen. Antiguan beti izan zaitugu gustora eta hementxe ikusi nahi ditugu. Antiguan beti izan zaitugula gustora eta hementxe ikusi nahi zaitugula. Bai, pentsatzet baietz, esan edut, baina igual hobeto baina. Eskerrik asko, Mikel, zorionak. Eskerrik asko, zotxo. Mikel Txoperena, igantziarra. Eta
bi neska irabazleak gurekin izango ditugu. Goiuri, kamerari behitzeko lehitzaldean hortxe jongo dela jendea begirota. Goiuri Zabaleta, zorionak. Eskerrik asko. Ondo irabazkezu, ez duzu inolako arazorik izan. Bueno, markagailu gauzat esate, baina partidua beste bat zen, ez? Partidu barrendik behintzat gorra izan da, gaina hemen kriston bero haitxo eta horre ere zailtasunei jartzetxo. Baina, bueno, gaur guztu haitxu ga, itxasore arke haitxu da eta oso pozik irabazita. Egia da, Olatzarri Zabalagak espera baina aukera gehiago eman dizkizuela, pelota asko galdu duela. Bai, gaur, bueno, nik uste ez dela bere une izan. Eta, bueno, olakoak ere izatei, olare ikasi egiten da. Eta, bueno, gaur bera itokatu zaio, baina bihar nahi halko zaitokatu eta beste bat eire, bai, eta hola da. Zer ondo ez da, lehenengo aldiz etorri Antigona, olako giroarekin bai finalerdia eta bai finala jokatu eta txapelarekin etxera. Bai, esan kristonen, bueno, pozkarria da, ez? Lehenengo txapelketa izan da, hau, ilusioz hartzet betinik, bueno, beti nahi izan duen hemen jokatu, bestek ikusten ditun eta inbidi ere bai pasatzen nuen, eta, bueno, aurten, bueno, eukidot aukera hoi eta irabazita, kristona gainea. Goiuri Zabaleta, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Eta beste irabazlean. Itxaso erazun egunean komentatzen genuen, bere anaia Jonek 3 mailatan lortu zuela txapela, eta lortu ezkero ondo legok eta zorionak Itxaso lortu duzu. Bai, eskerrik asko. Ondo, ez da? Bai, gaur asko lasaiago eta asko disfrutatuta gaur. Komentatzen duen Asier Arteagarekin, ze zaila den zuri tanta sortzen denen ematen duzu, ez bakarrik atzen, aurrera joan dagoen ere bai, lan asko egin duzu eta dena ondo. Bai, ez, uste nire birtude edo nire ezaugarritako badala, pelotan segi ez fallatzia eta, bueno, honek balio izan balin bau txapela lortzeko, edaki. Espero genuen, agian burruka gehiago, lehen urtean Arrizabalagak eta Galeano txapela lortu zuten, elkarrekin bikondea ondia osatzen dute, baina gaur olatzeko pari asko egin ditu. Bai, egia da, gure espero genuela oso partidu gorra, ez? Oso mentalizatuta etorri geha, bikote oso zaila ziala, lan asko egiteuenak, lehen urtean demostratu zuen, ez? Irabazita bikote oso ona ziala, eta genekin lan asko inberko genuela. Zorionez, olatzek ez du gaurkoan asmatu, eta bueno, opari asko indizkigu, eta horri esker, bentaja pixkatekin irabazi dugu. Aita ezin izan da horuntza etorri, ama bai, anaia ere bai, erasun da rapozik. Atiak lana zekan eta pena askokin ezin izan du etorri, baina bueno, anaia eta ama hemen eukitu eta apoiatzeko, laguntzeko, eta oso pozik. Zorionak Itxaso. Eskerrik asko zuri. Bueno, ze kontatzen diguten galtzaileak, aurrena Olatz Arrizabalak izango dugu, eta gero izango dugu Leire Galeano. Olatzek egindako 7 tanto eta galdutako 10. Iaz etxapela Olatz aurten ezin. Bai, pasan urtean emaitza berdinakin buelta emotea lortu genuen, bengoan hor gelditu gara. Opari asko egin dituzu gaur. Bai, gaur ez da nire eguna izen. Nik uste gaur hasieratik enean peloti ondo ikusten, goiko argisegaz, baina hori ez da eskusia, azkenien eskutik edaten ondo urtetan, gantxoakin ez dut asmatu izen, gorputzenean ondo jarten, da fallo bat beste banatzetik, moralki pasan urtien emaitza honekin ikustenan honino jokoa gaznen gola eta buelti emon altxala, oengoan enean ikusten aukera hori remontada egiteko. Eskerrik asko, animo, segiranean. Leire Galeano Antzolarra. Penaz, Leire, lehen urtean komentatzen Olatzekin, baina urtean ez zin izan da. Gehiago izan dira besteak. Nik uste partida hasieratik oso ondo sartu dira, guri igual horre gehiago kostau jaku, eta gaurkoan merezitza irabazia. Bukaeran akorreu alden gortean 13 eta junta gero remota genuala, baina gaur erak jokatu aben moduan nik uste ezin zala hori berriz pasau da, baina aurre emiar eta Bi atzelariak oso partidu regularra jokatu ez, bai Erasunek, bai zuk. Aurren egon da partidua eta hor Olatzek beste egunetan ez bezala gaur opari asko egin ditu. Bai, ni saiatu nez nire jokua itxen eta batez be arrimatzen, pelota honekin nik uste dute eskerrian zegoala tantua eta Erasun oso ondo ibildia, Goiuri aurrean baitxa, eta gaur Olatzek nahiz eta
aurrian faio batzukin nik uste dute partidua bixo galdu dula, ez da bere kulpia bez izan, ze nahiz eta galdu asko lagundu ez, eta bixo galdu eta hori erak bestiak merezitza. Eskerrik asko Leire, animo, eta zoriona bigarren postuera ez dago gaizkita. Bai, eskerrik asko. Bagoaz, ja gure kontaketa tokira, orain ja promesa mailako finalarekin godaz, Rekalde eta Elortze Bizkaiterrak, Gerriko Gorriz, Oiartzorra, Oian Etxeberria, Sotil, gainera Oian Etxeberriaren hitzak partidua hasi aurrez noski, lehenxego egindakoak ere entzungo ditugu. Oian Etxeberria, egunon. Egunon. Antigora pelotazaleak goiz etortzen dira, baina zu zeu ere oso gara izetorri zera. Bai, normalian partio egunian goiz etortzenaz. Gustatzen hau denboakin etorri, takuk eta lasei jarri, eta lasei eta gustatzen hau orduan, beti goiz etortzenaz. Bigarren aldia, Antigon zaitukula, lehen urtean final erdietara, aurten finalera. Irabaztea falta. Bai, lehen urtean semifinaletan galdu genuen, baina eta PZC eta landan kontra, aurten finalera iristeko aukero dugu, eta dena mate etorriga, eta ber, zen gustatzen den. Nola llegatzen zeraz, betik gogoratzen dugu, amezketako partio hartan lesionatu egin zinela, gero lehenengo partiatzen jokatu, bigarrenean ondo aditu zinen, hirugarrenean hobeto, nola zaude? Bueno, nik esango nuke gustoa ez, ja lesiotikan ja hobetzen, ja hobeto, eta nik uste ez dela eskusikan ez, kantxa atea, eta alde nobekina jogatu, eta alba da iragazi, eta eskusik gabe. Zotilekin oso bikote politxo osatu duzu. Bai, egia esan izun, lehenbiziko partia jolastu nire oso gustoa, behakin, gaina txiki-txikitetik ezagutzen harreman oso nadakagu, eta behakin jolastea goza da bat egia esan. Rekalde eta Elortze kontrariak ez dakigu noski nola jokatuko duten, baina hauek ere azer txapelketa egin duten batak eta besteak biak. Bai, ikusi, txapelketa osoan zeharrez, pareja oso kompletua, Rekalde nik esan nuke oso momentu honin daola, eta Elortze ikusi da ez, fronto jontan ze ondo moldatu den, ez du bate faiatzen, kurritu ere bai, eta tanto bukatu ere bai. Ordo nik uste partio oso gorra izango dugula, baina bueno, haber zen mozatzen den. Ondo esan duzu, tanta bukatu ere bai, zen normalen aurrelariaren zai egoten da. Baina ikusi eta Oier Elortzek ze tanto egin dituen, bera ere zaindu beharko da aurreko kuadroetan. Bai, esan dizutena, kontu zibili horreko dugu aurri hortan, baina Elortze ezkera izan eta bipaetek ikusi genuen, ze ondo botzen, ze errestasunakin botzen duen, da dena berko dugu irabazteko, eta ber, zen mozatzen den, eta... Eskerrik asko, Oian, suerte. Eskerrik asko.
say wow, wow, wow. Bad girls make them say wow. Antigoko pelota txapelketako bere 76. edizioko bigarren finala aztertik gertu, promesa mailakoa. Pelotin aurkezpena egitera doaz, esango dugu bikote bat, bikote gorria. Bizkaitarra dugula, Xabier Rekalde Dimakoa, 20 urterekin. 1,85 zentimetro hartu dira, 78 kiloko pisua. Ben lagunarekin 3 urteko handia dauka, Oier Elortzekin, beraz, elkarrekin askorik ez jokatu. Elkarrekin 5 partidu bakarrik jokatu dituzte. Bueno, gaurka izango dute 5. Zubaian jokatu zuten bat, Etxabe Niaztiakoa. Eta gero, hemen jokatu dituzte ligilako biak irabazitakoak, hemen jokatu dute finalerdietakoa, gure irabazitakoa, eta gainerakoan, urte horietan zaila da, elkarrekin jokatzeko aukera izatea. Oian Etxebarria Oiartzuarra, bigarren aldiz hemen Antiguan, eta bere atzelaria Julen Sotil. Zumaian Etxabe Dinastiako finala jokatu berria, galdu egin zuen. Baina gaur esan dite ja erabatere osatua dagoela, ez daukara inolako arazorik. Eta pelotarien aurkezpena egitera doaz, Antigoko txistularien esanetara. Aukera izan zuten beraien rekonozimendua urtero, eta besterik gabe auzo alaitzera ateratzen baitira. Goizean goizo, hemen kale jira egin. Asier, pintxo goxoa. Kafea. Ondo gozau dutorinak eta... Bale. Amabia puntuan. Demoraz oso ondo goaz, akortzen ez urte baten ordu bitardiak izan zen lamendik ateratzeko eta gaur ez dire dialakoak izan izanik. Arrazoia zen, gogoratu dit Olatz Arrizabalaga lehen urtean bai. Olaxe nabarmen galtzen joan eta gero markagaiari buelta mantziatela. Eta gaur ere espero zuela, baino azeratik ikusi latxisparik gabe. Nire Asier, zaila dela urte egiten ez da, bateko 20 besteak 17, orain arte elkarrekin jokatu izan oso zaila dela. Zenbatek emezortzi egiten da besteak 15, ezin da jokatu da jokatzekotan, orantxe 20 eta 17rekin olako. Hori da. Urte ditu, bera da, Oier Elortz. Begira, bata Zaratamokoa eta beste Dimakoa, eta okarrez baldin menago Dana Lelezkano, jaiotze Zaratamoko eta bera Diman bizida. Elkarren gandik oso gertu daudenak, bueno, eta jake danera ipatu dugu ezkero, gur bero bat, berari eta hanberra nahi ariaiek ere urtetan hemen ibila ditugu. Noski baiet. Temen ezen jatorra bat. Motel jatorra bian nahi. Bai, egitea. Julen Sotil. Honek ere betelutik kuadrilla ekarri du.
Egon Bai, naiz, bai, animo faltarik ez dute. Juan Manuel Garmendia gozogilearekin, betelukoarekin da ura beti profesionaletan partidutan izaten da, eta ez gaur hemen Julen ikusi bakarrik ez, eta Julen animatzera, ala behar du. Bueno, txapa irera, gorri. Zakea Xabier Kalderantza. Asko kostatu da materiala behiriztea hemen, Asier? Ez, egile esan txapelketan zehar, pixka bat ja asterako aportatu dituen onentsuenak, eta final aurrekotarako eta finaletarako utziak zeuden, eta gero, hortikan, finalerekoetan ikusita zintzuk izan diren onenak, hau esek, finalerako. Ez naiz aspertuko esaten, lasei bidali mezuren bat, zerbait esateko hori nibali mazue, joan den astean da izan genitun, Xabier Rekalde eta Oier lortzen animoa bilaltzen zituztenak, segur nago, Oiartzu aldetik eta Betelu aldetik eta izango dela norbait, bera zerbait esari galdu mezu, lasai. Guk gure kronometroa martxan jarri dugu, 12 eta 2 minutu direnean, ezkerrez Sotil, besterretik. Eta bizi-bizi ekin dute, Japier. Bai. Hau ja beste ritmo bada. Berdin aurrelariena, berdin atzelariena. Etxeberriarekin komendatzen nuen kontuz, beti aurrelaria zaitza egituzue, baina legokoan elortzek aurrean 3 ondo bukatu zituna 2 paretako dotore batekin gainera. Bai, Antiguako pilotalekuak ere aukera hori ematen du ez. Kontuatzen bagia atzelariak askotan lau-lauterdian jogatzen dute pilota, eta hortikan aukera ematen die jokaldeak egiteko. Oian Etxeberriak azera, elortzek azkarra irez. Txapa gainean utzen nahi Oian Etxeberriak txokoan, baina galduen lehenengo pelota da. Ez zuen aukera txarra. Nire ustez presak antxian ez, ondo aritzen atzera kargatzen, eta gero ez du zalantzatik bota du korputza atzera boteaz, eta txapara jontzio. Sake Xabier Rekalderentzat. Ez du erabat konbentzuta bota, niako hori. Orain hogei urte, Dima jaio zen. Sake atero, erdi-erdira. Sotilek erantzun. Ezkerra Rekalde. Lautik Sotilek atzeratu. Ezkerra irez, eraman Rekaldeak. Sotilek pelotaka da bikaina, derra. Elortzek eraman ordea. Etxeberriak. Elortz. Entrekatu zagoko zulen aukerako txillo Etxeberriari. Honek moztu tanto. Bana. Ikusi dugu elortzen ezker eskuti pelotari atera orduko etorkizun taskarra zuen. Eta Sotilek partida hasiera oso egin du, bikain gozatuz. Etxeberria oian. Sake atera du. Airez Rekaldek erantzun. Sotil. Txapeketaren bikaina egin du Sotilek. Oso seguru. Oso pelota gutxi galduz. Rekaldek. Etxeberriak. Elortz botaren kuadran. Eskuin ez Sotil, justu libratu du. Bai goiko flejetik eta bai den ezker paretatik. Elortz, estetik. Bosteretik Sotilek. Rekalderen pelotak ala bikaina da. Sotilek azkarrez eraman. Rekaldek. Oian, Etxeberria. Elortz. Gustatzen ari zait partida hasiera, niri. Ara, Sotil, orantxe, zuen erraza. Airez jone izan duzu, tamanaz jone izan du hor da, ez zaio batera. Nik uste botera jartzeko hobea zuela. Hobea zuen, bai. Leko bat zuen, asti ere bai. Bieta bat. Gorriak Rekalde eta Elortz irabazen. Sakean luze ateratako hau, ez zuen urruti, ze pelota eraman duen. Bai. Tanto egin da zeukalakoan eta arrebotetik ateratakoa eraman egin du Sotilek. Harrigarri, ez nabaretan. Etxeberriak, Elortzek azkarrez.
errepikamena botatze baute, ikusleek eskertuko dute, hori berriro ikustea. Bikaina, ni tanta egin dago ziot. Bai. Rekaldek ezkerrez, txapa. Nik uste Elorz berak ere, bera ere harritu dela. Nolatan txapa gainean jarri du pelotari. Eta gero, txapara goan zeiago, Sotegi. Etzen ideia txarra, zabaltzea, txapara. Bina. Momentuz hasier ezin orekatuago partidu, Bai. Bana, bina eta jokoan ere ez da inor bestea baino Eta nabarmenago ikusten. Nagustezun garbi ikusten, ez. Elortze zakea jaso oso ondo. Sotil. Elortz ere oso fin hasi da. Zabalera. Sotilek bildu zabaletik. Elortze bosteretik. Horrikalde. Hormin gutxi, oian. Sotile txakoan, ez du txarra Rekalde. Sotamanoz, Sotil, Elortz. Bostetik Sotil. Elortz bote txarra egin dio ez di jaso. Bai, azken urduan barrura egin dio pelotarrek. Eta egin alak Honek egin ditu, ekartzen ditu da, Asier, zein puntate behar dio tantoa. Sotil eman behar diot, Elortzi galdutzako zat bena ematen dit, bote txarra egin dio. Ni hori egindako zat, apuntatu nuen egin. Sotil puntatuko dio. Esan dizun, herri osan da askotan esaten zutela lagun kazederiek, frontoiek egindako tanto. Aire zirentzun dago zakea, Etxeberria Zabalera, jaso Rekaldek. Sotil. Elortzi gautik. Sotamano Sotil esan. Rekalde. Ezkerre Zabalera moztu. Jaso Etxeberria. Elortze bozetu. Bostaria Sotil. Rekalde gaizki jotako gantza da. Aukera kotxillo Sotil. Honek atzeratu. Elortzek ezkerra irez eraman. Etxeberriaren pelotaka da. Eramango du. Ondo Elortz. Urdina tanto dominatzen. Eraman Rekalde. Etxeberriak atzeratu. Airez ezkerrez ondo Elortz. Etxeberria Zabalera moztu, ondo Rekalde. Sotil. Elortzek ezkerrez utx. Lauta bi. Pixkat ezkerrekin gertatzen dena, Orain ere Sotila barkamen eskatu dio, ez duelako galeno itxaso erosinik gertatzen bezala, pixkat galean horekin. Atzelaria aurkai ezkerra denean leku gehiago barizaten du. Rezustari askotan ikusten dugu, gehiago barizaten du eta askotan atzelari aurkareak oarkabean estorgo pixkat egiten duela eta kasu honetan horra izan da. Hala eta guztitzera eramateko pilotu. Asier, hor daukaken urbutila hori, bideek, Ez da, erabili gabe zion. Bale. Diga, aprobetxatu da, lehen gutxe egin gustutoka betetzeko eta... Bueno, Oian Etxeberriak esakez egindako lehena, Rekalde galdu du, markagailuan 3 tantoko aldea. 5 eta 2. Eta 3 tantoko aldea, Urruñentzat. Bai. Oian. Elortzek ezkarrez erantzen. Ezkarrez ateret Oian Etxeberriak. Elortz. Seiti Sotil. Ezkarrez Elortzen pelotaka da. 6 Sotil. Ezkarrez Elortz. Airez eraman Sotilek. Rekaldek ezkarrez botera Zabalera gurutzatu zerra botera dijoa. Ondo Sotil. Rekaldek moztu txapa gainen ederki tanto. Bikaina izan da. Rekaldek egindako lehenengo tantoa. Rekaldek egindako bat, galdutako bat. Oian Etxeberriak egindako bi, galdutako bat. Eta atzeleritan Oier Elortzek bat galdu du eta Julen Sotilek egin bat eta galdu beste bat. Sakea Sotamanoz, kanbora. Oian Etxeberria sartu da. Sake erantzutera. Eta galdu egin du. Bitxia, aurrelari bakoitzak egin duen sakea, sakez egindako tantoa, beste aurrelariak utxe egindako izan dela. Rekaldek egindakoa Etxeberria galdu du, eta Etxeberriak egindakoa Rekaldek galdu du. Ezkarrez, Etxeberria txakora Elortz ezin jaso.
Segieta lau. Bederatzi minututan 10 punto. Segieta lau. Hirugarren partidako protagonistak ere hementxe ditu. Julen Alderdi, gero kontrari izango duen Azpirozekin berriketaldian. Oian Etxeberria, sake atera. Ezkarrez elortze jaso. Zakin, arrimatutako azkarrez atera. Elortze bostetik biparetakoa, bikaina. Tanto. Alale, ona izango zelakoan, ez zuen asko falta, harrapatzea ez du gutxi egin, baina elortzek nola engainatu duen, Asier. Hemen errepikapena. Atzetik, lauterritik iparetako jo, ez zuen xamurra Oian Etxeberria pelotari harrapazea. Rekalde. Boleaz Oian Etxeberriak. Rekalderen pelotak adatzera. Zotilek eraman. Rekaldek atzera berriro indartzu. Zotilek airez, gora! Rekalderen merito. Partiko hirugarren berdinketa, Asier. Bane izan ditugu, bine izan ditugu, eta orain, zeina ditugu. Eta orain arteko partida esango dugu, lehiatua bai, bizi jokatu bai, baina, distira handio gabeko aurrengoz. Rekalde sake atera, tanto. Sake laburra atera du, etzen honena, Oian Etxeberriak hori irantzuteko, bote lasterrean jasone izan du, eta hori benetan gaiztoa dira. Etxeberria beraz bisake galdu ditu, bata airez eta hau botera. 7-6. Rekaldek laboratera duen sakea, baina ona izan da. Justu gainditu hiruko arrastoa. Elortzen pelotaka da. Txost egin dio eta tanto. Bueno, eta begira. 5 eta 2 irabazten zeudenak, Asier, galtzen ari dira 8-6. 6 eta bateko partzialarekin. Bai, esan duguna ez, distira hundirik gabe, baina, gauzak txukunago egiten orain, gorriak, eta aurretik. Pelotarien gutxartea zebaliatuz, hemen auzoko tabernariak gogoratuko ditugu, badek jakin, bere egiten telebista daukatela jarrita, eta neurketak jarraitzen adirela, bai Jose Marin, bai Plateran, bai Antigoko Bodegoian, Malandrinon, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Aratz, Bentaberri eta Zarika. Altzatu gira Alkietatik Zotil eta Oian Etxeberria, oraindik Elortz eta Rekalde iserita, Elortz altzatu da, Rekalde altzatu da. Sake Rekalderen zat. 8-6. 6 eta bateko partziala. Sake erdi atera du. Errebotean... eraman! Zotilek justu eskua sartzeko toke izan du ez zuen arreza. Etxeberria txokora, Rekaldek ezkarri txokora, Etxeberria jaso, entregatu du, saldu du bere burua eta ez du gargatu Rekaldek. 9-6. Eta partida oso ez da ondo botatako dejada izan, arroegi utzi dio. Bai. Errez ailegatu da eta ez du Xabier Rekaldek aukera utxekin. Zesaten zen, Asier? Ez, gorriak orantxe aurrera pausutxo bat ematen ari direla eta urduinen reakzioa azkar ez den. Zatin, errebot ondotik zesak eman dituen. Rekalde txapagainan nozu jaso Etxeberriak Rekaldek azeratu, Zotilek azkara irez gora. Oso ongi Rekalde orain, asko bultzatzen. Sakea, Xabier Rekaldek. Eta mezuren bat bidali nahi baldin baduzue, lasai bidali. Eta esan, nun ari zeraten partida ikusten, edo ze espero zuen partida ontatik
porraren batekin egali mazue, zaririk ez daukago, baina porraren batekin egali mazue, lasai. Inigo Orejak, egunon elortza, Sotile Galzentoa, edo bokalean du. Vale, ondo. Sotil. Vale. Ba, aurten ez, baina dator urteko jarri bako sariren bat, ikusen zulentzat, nori? Bai, guk eskatuko dugu. Nelerako edo. Oian Etxeberria zabalean, jaso Rekaldek. Sotil. Bosteretik. Erortz. Eskerrez. Sotamanoz Oian Etxeberria. Erortzek eskerrez. Sotil. Bosterian eskerrez. Erortzek eskerrez atzeratu. Zeian. Bata eta bestearekin. Ara, egira. Oian Etxeberriak etxokoan egindakoa dotorea. Ez dago autoriterik. Abizenekin da arazoa dago beti. Azkenean, batek arrespetatzen du beste arietena. Eta Sotildarrak beti Sotil esan dute. Eta ni aita aspalitik ezaguzenet, bere Julen aitarekin egon naiz, arek Sotil, Julenek Sotil, eta bueno. Dena den ondo dago, guri horregatik kargo hartzea. Sotil. Sake Oian Etxeberriak. Hori zenbat kirularirekin ez da. Abizena alako dute, baina esaten du neri jarri zeekin eta ez kaekin, eta bueno, errespetatu egin behar da, hemen pentsa, Rekaldena izan balu jarri, bere abizena zeekin bazuk errespetatu egin behar. Nik uste bakoitza ditu batzuela, berari deitzea gustatzen bezala. Zuk nola nahi ez du deitzea, hala. Ez que hola esaten data, ez, neri ala ditu. Atzera elortzek, tanto, bikaina. Amaika eta zazpi. Bai, ezkerka da bikaina hau ere, baina nik uste orain gontan ere Sotile bazuela denbora, bai denbora eta lekua, atzera egiteko eta botera jartzeko. Sotamanoz jotzea erabaki du, beti zetu duguna, oso kolpe zaila eta ez du eskola ongi sartu eta bera joan zaila. Rekaldek atera sakea, ezkerrek ez Oian Etxeberriak. Ezkerra Rekaldek zabalera, Oianek etxokora. Rekaldek botera zabalera guruzatu ondo, kaso Etxeberriak. Rekaldek beste aukera bat, indartsu atzeratu, errebotera doa, Sotilek ezin eraman. 12 eta 7. Eta partia golen errebotea? Tantoa jokoen dela bintzat. Bueno, lehen bultatu duen sakea. Saketik zen tantoa jokoen dela. Ba, bizkorri joak igula. Asier. Bai. 17 minututan 19 tanto. Bai. Da, iruditzea pixka bat urdinak gorrien jokoan erortzen ari dela, edo azken boladan ezat gorriek nahi duten joko hori egitera bultzatzen ari dela. Eskuin Sotil. Elortz, balterete. Boleaz, Oian Etxeberria. Ezkerrez Elortz. Txokoan Etxeberriak. Ara! Ederra. Ez dake justu hori nahi izan duen, baina haze tanto egin duen Xabier Rekaldek txokoan. 13 eta 7. Nik uste antzerako zerbait egin nahi zuela, baina oraindik ere hobetara ateratzea, berak egin duen keinuagatik. Ez zeten izan apur bat horre ere bai Oian presaka leheno ere sartu da irutik hankageldian, oso zaila da hor irutik hankageldian mina egitea pelota hauekin. Iruditzen zai, gehiago landu beharko luketela atzean kargatu, elortu aurkitu eta gero Oianek ezker gantxo bikaina du eta hori gehiago landu, ez? Oraindik ez du ezker gantxo eginik, ez dugu ikusi ere ez. Eta pixka bat iruditzen zait beste joku mota bat egin barutela Urinek. Horrela, atzera etorri, botera jarri, tantoa gehiago landu, ikusiko dugu. Elortzek zabalera gutxi Etxeberria txokora, Rekalde jaso bera zabalera jokatu, Etxeberria zabaletik zabalera, tanto. Baina. 8 eta 13. Segetarako zelo ondia. Pilota aldatzea erabakiko duten ala ez? Atzenaldia gorriek. Estadistika repasatuko dugu, Asier. Rekaldek egindako jokoan 5, sakez 2, guztira 7. Galdudako pelota bat. Oian Etxeberriak egindako 4 sakearekin bat, guztira 5, pelota bat galdu. Biek galdutako bana dute, eta 2 gehiago eginda, Xabier Rekaldek eta atzalarien artean,
Oier Elortzek egindako 3, galdutako bat, eta Julen Sotilek egindako bat, eta galdutako bat. Markagailuan 5 ondoko aldea, baina momentuz oso merezita daude Rekalde eta Elortz aurretik. Bai, eta batez ere esango nuke, Rekalde ari dela pixka bat, ez? Partidua hausten, edo partidua bere aldera eramaten. Altxatu da aurkitik Elortz. Bestek ez dute presarik. Oian Etxeberria altxatu da. Sotil ere bai. Eta Rekalde presarik gabe. Sakea Oian Etxeberria dut. Eta Julen Alberdi patxaran. Ea bada, zer eskintzen dugun partidan bigarren zatiak. Oian Etxeberria desakea. Sotamanoz erantzun duen Rekalde, Zabela da gortzatu Etxeberria, Rekalde kaso. Ezkerrez Oian Etxeberria, Elortz aurrela da pelota bila, 3. batetik Zabela gurutzatu egia pena. Bai. Atera balitzaio sekuelako izango zen, baina 9-13. Edo zertarako pelota zuen, errebotean sartzeko, nahi zuen egiteko. Zitu iruditzen erabaki txartxar izan denik ere, barruan bazen tanto baitzen. Baina gutxigatik kanpora mazio. Hor ikusten dute Jorge Fernández, ere botzatik platan atereaz. Platan izango da segurini pilotari gehien jaten duten fruitua, partidu aurretik eta batzuk atsedenean ere bai. Bai, eta azkenean... Zure olako altzinen hasier. Ez, nik ez Platano zalea, zu ez? Bai, Platano zalea bai, baina ez partidan ez aurretik ez gero. Partida baina 4 ordu lehenagot, hortik aurrera ez nuen zerre jaten. Bai, isotonikoak eta bai, baina... Likidoa bai, baina solidoa ez errez. Bueno, Oian Etxeberriak txokan egindakoa 10 eta 13 barkatu. Hor dijo Oian. Zabalean Lautarria bote egin, sakea gera, Elortz. Erantzun dikaina. Sotil. Elortzek, ezkerrez, Zabalean atzean jarri. Sotil. Elortzak ezkerrez. Zabalera guruzatu gantxo dikainarekin Etxeberriak jaso Rekalde. Ezkerrez Sotilek. Elortz. Ezkerrez. Sotil. Rekaldek ezkerrez atzera ederra da. Oian Etxeberriak eraman. Rekalde dominatzaile, biparetako bikaina, ama. Ederra izan da biparetako, Lehenera Oianek naku eder bat egin du, baina nik uste hau oraindik eta ederragoa. Lehenik behartu egin baitu besagain horrekin. Gutxi ikusten den kolpea, besagaina. Eta gero... Azte bipareta. 14. Eta tanto garrantzitsua zen hori, Bai. Aldea dago, bi tantora jarri kontraliak edo lauko aldea eta sake azuk izan. Laura eta sakea. Eta sakearekin tanto egin gainera. 15 eta 10. Eta oso ongi Rekalde, nik uste laukotean bera dira nabarmentzen. Xabier Rekaldek saket lortu duen 3. Aurreko biak Etxeberriak utzi ditu erantzun gabe, hau Sotilek galdu du. Asko ari da Rekalde sakarekin esmatzen, beti jartzen du errebote ondoan. Errebotea di joan pelota, Sotilek ezin. 16 eta 10. Asko esmatzen ari da, zeren bosterdiko arrastoa behin eta berriro aurkitzen ari da, eta pelota ez da bizia, baina behin bosterdian ongi bilatu ezkero, leku gutxirekin geratzen da atzelaria. Bizkorri joak egola partidua, 24 minutu, 16 eta 10. Elortzek saka laboratera du, baina ona da, Etxeberrian erantzuna barruan, Elortz, Zabaletik iparetakoa, kaso Etxeberriak. Ezkerrez atzeratu Rekaldek, Sotil, bosterritik. Rekalde, lautik ezkarru, Zabalera moztu. Airiz txokoan Oian Etxeberriak, txokoti txokora jokatu Rekaldek,
jaso Oianek, bolea Rekaldek, Etxeberriak, jaso, gorria tanto dominatzen, ezker ezatzera, Sotilek ezkara irez. Hortxe zuen, airerako. Biparetako Rekaldek, Jo baino lehen ikusi dugu posturagatik biparetako botoko zuela eta ez egatera. Barkamen askatzen dira bere lagunari. Xabier Rekaldek galdu duen, bigarren pelota, 11-16. Bai, aire joateko pelota zuen, besagain bikain behartu du Sotil, Sotilek aire jo du eta hor aurre egin zen bazuen, kasi buena egiterekin tanto izango zen. Botera jarri da, denbora mandi orduan aurkariri, orduan gehiago arriskotu behar eta atxapara. Berriketaldia bi urdinak, ze pelota erabakitzeko, bi zenbaki duna. Sotilek ez dut askatu diola pelota aldatzeko. Bai, asko gustatzen zait, orain arte erabili duten pelotara, hotxez eta oso jantzia. Eta ikuskizuna iruditzen zait, pelotaren hotxak asko jazten dira. Bai. 11-16. Sake Etxeberriak, airez sartu da Rekalde. Txokora Etxeberriak, ez du ondo utzi, Rekaldek atzeratu, Sotilek azkarra ere zeraman. Elortz. Netik. Sotilek jaso bazetik. Eta bakuxia goa ematen du. Ezkerrez. Bostarria Sotil. Ezkerrez Elortz. Etxeberria, Txokora. Bada Rekalde, jaso ezkerrez. Hortxe du. Aukera kontzidio Sotil, jone dejada bota Zabalera. Minik egin gabe, Rekaldek atzeratu. Sotil. Rekaldek, ezkerrez, Zabalda. Etxeberria dejada, bikaina oian. Ederra. Bai, ongi zabaldua Rekalderen partetik, baina esaten duguna, irutik atzera zituen oinak, eta pilota bekin irutik atzera jokaldi egin eta aurkara behartzea zaila baita. Eta gero bikaina aprobetxatu du oianek. 12-16. Atzena pelotariak. Guk babesleak, tabernariak, gogoratuko ditugu. Antiguko gozoan, asko pelotalikotik gertu daudenak, besteak urruti ez direnak, Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko bodegoia, Malandrina, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis, Aspaldiko, Urgain, Aratz, Bentabarri eta Azarika. Guztia ere eskerrak, hemen torneoak iraunduen bitartean, gaur beheratzigarren eguna, partida jarri, eta bezeroei pelotalekura etorri izin izan dutenei, edo etortzeko aukera zutenek, baino mila arrazoigatik nahiago izan dutenak ez etorri, denak hortze dute aukera. Zue bezalaxe, etxetik edo zaudeten toketik jarraitzeko Antigoko finalak. Lehenengo finalean gogoratuko dugu, emakumezkoen finalean, Goiuri Zabaleta Litzarrak eta Itxaso Erasun Zizurkildarrak irabazi dutela, 22-13koaz, Olaz Arrizabalaga eta Leire Galearren kontra. Sake Etxeberriak. Lauterrien botekin, sake gurutzatua, ezkerra Rekalde jasoa. Sotil. Elortz. Airez, Etxeberria Zabalera, Rekalde atarpelota bila. Etxe gurutzatu, ermun saltu, Etxeberria Zabalera. Rekalde Zabalera jokatu. Ara, bigarren botea Rekalde. Ze tanto egin duen egin Etxeberriak. Jasotzean nahikoa, ez zela, berak egin tantoa. Zabalean hartu eta Zabalean egin. Eta azkeneko bitantoak Zabaleko oinakuen bitartez egin ditu, eta zenea zein ederragoak. Sake horien Etxeberriak. Horda, Jartzuarra. Sake gurutzatua, Elortzek erantzun behar. Erantzun bikaina eman dira bazetik. Sotil. Bostean Elortz. Ezkerrez Etxeberria. Zabalera hemen atzean, Elortz. Bosterritik ondo bilduz. Etxeberria jaso ezkerrez. Elortz. Lauterritik. Sotil.
Rekalderen gantzoa. Etxeberriak azkarra zentakatu, bere burua saldu. Elortzi aukerak utzi, honek errebotera, Sotilekora. Ez du barkatu. Eta ere, garrantzitsua zen ba, Asier. Edo bi tantora etorri, edo orantxa bezala, lau tontora egiz egin. 17-13. Azkenean final bat, alde batera bestera erortzea, markatzen duten tantoak. Sake atero Rekaldek. Bolea Zoianek. Ezkerra iruz Rekaldek. Balekoa du. Etxeberria jokaldia zabalera. Rekaldek ere bai. Haze pilotera. Lehenengo botean altzen. Bai. Errebotera Rekaldek eta tanto. Hori ez. 18-13. Polita, Pequeña. Haze pilotera manden hor, Sotilek. Hemezortzi eta mairu. Lehenengo partidu eta bigarren artean sorpresa bat izan dugu. Mikel Txoperen ari dintzaion omenalditxoa eta eskarruna saltzea, orain beste sorpresa bat izango dugu. Bigarren eta hirugarren partiduen artean. Rekaldek mozu. Sotile jaso, Rekaldek zabalera guretzen dute kantziardian utzi eta begira, berak egin tantoa. Ustekabean harrapatu ditu bigorriak. Rekaldek Elortz aurreratuago zegoelakoan, Elortzek Rekalde joko zuelakoan, ez batak eta ez besteak. 14 eta 18. Eta tanto garrantzitsua, oraindik ere bizirik mantentzeko aukera ematen din tantoa. 14 eta 18. Sake Etxeberria entzat. Hor da hoian. Lautarian botekin. Rekaldek ezkerra ere, zabalera azte erantzun eman dion. Txokora hoian Etxeberriak. Ezkerrez jaso eta azeratu Rekaldek. Sotil oso ondo. Ez zuen arraza defenditzeko. Elortzen pelotaka da, bikaina. Sotil, bostarritik. Elortz. Lautik ezkerrez ondo atzeratu. Bostea Sotil. Rekaldek aukera. Zabalera gurutzatu, Hau da botan da puzka, Asier. Bai. Eta bere izaten ari da laukotean honen aniz. Emeretzi eta 14. Tanto bikainak erakutsi dizkigu. Hau ere. Haitzen erraza, Ez. Pelota jarri, indarra manaz jarri eta hori harrapazina. Emeretzi eta 14. Bere izaten ari da partiduko izarra. Sakea Xabier Rekaldek. Kontuz, pasa. Esan dugu, asko arriskatzen ari dela Sakearekin. Esan dugu. Beti horari da pelota bost erdian bote egiten eta halako batean etorri behar zuen da etorri da. Galdu duen lehenengo sakea Xabier Rekaldek 15 eta 19. Sakearekin 3 tanto egin ditu eta orain falta bat ere. Baina ala eta guztiz ere etekin handiago atira dio. Bai. Galera baino. Bai. Naiz sakeetako bi egin ditu bi tanto. Oian Etxeberriak aldokak izan diren. Elortzek iparetakoa. Zabalean Oian Etxeberriak, jaso Rekaldek. Sotil. Bote txarra egin dio, ondo jaso du. Elortzen aukera. Sotil. 6an. Elortz. Sotilek oso ondo. Elortzek. Bostarritik. Sotil. Eskuinez txokoan. Rekalde lautik. Sotil, arrimatoz pelota. Elortzek atera. Bolea Oian Etxeberriak. Ezkerrez jaso Rekalde txokan utzi. Oian jaso, Zabalera jokatu. Zabalean egin da zeukan, baina nahiago izan du atzeratu. Rekaldek eta Sotilek eraman. Elortz. Edarra Zabalera. Etxeberria bolea. Rekaldek iparetakoa. Jaso Etxeberriak. Elortz. Lautik ezkerrez, Atera izan balitzaio, baina ez.
Bai, Biparetako bota du eta 16 eta 19. Zemateko probabilidadea, neki? Bai, batez. Bat, oso. Bai. Gaizkertu daukara baki horren honetan. Bai, gainera, eskutik atera orduk ikusi dugu pelota horrek etzauka dela etorkizunik. Sotilen eta hortxe semeari aholkoak ematena. Hemendik aldendu zaiguna Oian Etxeberria da. Baina ez da horretira joan. Pelotalekuan bero egiten du, baina kanporatea azkero ere, antzeko temperatura esan dut. Bai. Ez dago aldaketa. Ez dago aldaketa hemen. Lehenengo partiduan, nesken partiduan, aholko mailak izan dituzte, hemen ez dituzte. Jartzeko, ez dago terinera garrasari bai hori Sotila nahita. Bai. Joko etenik. Gogoratuko dugu partidua zeran. Oian Etxeberria eta Sotil aurretik joan direla. 6 eta 5 azkeneko zaurretik. Zeinakoa izan dugu azkeneko berdinketa eta hortik aurrena Rekalde eta Elortzentzat da partidua. Aldea handia izan dute. 6 tantoko arrenta 13 eta 7, 6 tantoko 16 eta 10, eta orain 3 tantokoa, 16 eta 19. Hor da Oian Etxeberria. 18 urteko Oiartzorra. Amezketan, txapelketan hartu zuen. Jokatu gabe egon da 18 egun. Eta esan nahi du, antigoko tornea irabazi nahi duela. Ez duela oraindik azkeneko etxe izan. Bolea bikain batekin egitu, Asier. 17 eta 19koa. Bai. Edarra izan da bolea. Eta bizi-bizirik urdinak. Bueno, emozia bintza badaukagu. Hori da. Oian Etxeberria, hor da. Sake gurutzatua. Ai, tanto. Txost egin dio. Dudak izan dituzte. Elortze pentsatzen zuen Rekalde sartuko zela. Elortzek ez zuen espero berezat izango zen pelota hori. Eta begira. 18 eta 19. Tanto batera. Eta orain ez dut abien Elortzen buruan. Biparetako gura. Oian Etxeberria. Zotaman hau Rekalde sartu. Ongi Rekalde hausat. Sotilek eraman lautaretik. Elortz. Ezkerrez. Sotil. Rekaldek iruteretik ezkerrez ondo zeratu. Sotil kantza erdiarrean. Ezkerrez Elortz. Sotil. Elortz ezkerrez. Sotilen pelotaka da bikaina. Elortz bosterrian. Boleaz Etxeberria. Rekaldek irutik jaso. Aukerakoa. Sotil. Arreboten sortune, baina ez du gozatu. Elortze zeitik. Sotil. Rekalde Zabalez moztu. Etxeberria Zabalean bere burua saldu du. Rekaldek ez du borobildu. Ondo defenditu Sotil. Bostetik ezkarraz betergoa. Elortz. Pelota kada bikaina hemen Zabalean. Bosterri Sotil. Rekaldek lautik. Bostea Sotil. Ezkerrez Elortzen pelotaka da. Ederra da hemen Zabalean. Bosterri Sotil. Rekaldek atzeratu. Sí. Zeitik ondo Sotil. Rekaldek. Sotik kastigatu nahi dute, baina bete barrare partidu bikaina egiten ari da. Egindako tanto bat, galdutako bakarra dauka. Elortz. Zeiti Sotil. Ezker Rekalderen pelotaka da. Sotilek atzeratu. Ezkerrez Elortz. Sotil. Elortz.
Lautik Etxeberria. Elortzik Azkarrez. Gaizki utzi du Ian Etxeberriak, dejada Rekaldek, dejada Etxeberriak, Zabalera botan Rekaldek eta erdian utzi dio. Hor segitzen du aurrelari arteko lehiak, Sotilek ere Ara, Oian Etxeberria ze egin duen. Oso nazian joan den tanto hasier. Oso nazian. Txokoan, Zabalean eta azkenean Oian Etxeberriak Zabaletik txokora bota duena ikargarria izan da. Eta meretzinako berdinketa. Eta jendea gustura, Iñaki, eta hau da garrantzitsuena, orain arte nahiko isilik sumatu ditugu, baina azken tantoetan jendea berotu da, partidan sartu da eta atze emozio daukagu. Zeinakoaz geroztik ez genukan berdinketarik, beti aurretik izan dira Xabier Rekalde eta Agirre Lortz, bekira. 26 tanto pasata gero, berdinketa. Zein agotetik 19 gaude. Eta orain 3 tantora jokatuko dute finala. Bai. Estatistika horrepasatuz, Rekaldek egindakoak jokoan 10 sake ziru guztira 13, beste aurrelariak Oian Etxeberriak egindakoak jokoan 10 sakez 2, beraz 12 egindako asko. Bien artean 25 asko da. Eta galdutakoak gutxi. Xabier Rekaldek 3 galdu ditu eta Oian Etxeberria 2 galdu ditu. Eta atzelariketan egindakoak eta galdutakoak bakoitzak antzera. Oier Elortzek 3 egin ditu, 3 pelota galduz, eta Joel Sotilek egin 1 eta 1 galdu du. Bizkor joango zenaren itxura zeukan partiduak, aldeare alakoxea, 16 eta 10ean 6koa, 19 eta 14ean 5koa, eta jasogintarako asko balio duen bolada hasier. 19 eta 14 galtzen egotetik, 5 tanto segidan egin eta 19an. Bai, 19 eta 14ko hortan horretzen naiz, Olortzek aukerako pilota hori Ormaibiko egiten saiatu dena, eta bueno, beti zatu duguna, finaletan batez ere, aurkari bizia eman ezkero, aurkariak aprobetxatzeko goten dira. Igual akoratu behar du, luzuegi atera du sake hartaz. Bueno, ikusiko dugu, baina... 19 eta 14 irabazten ari zirenean. Bai, ikusiko da. Sake Oian Etxeberriak. Saka labur atera du, botera Rekalde aurrelaria, Sotilen pelotak aldatzera, Elortzen bikaina azkarka da. Sotilek ederki atzeratu. Elortz, bosteretik, ezin eraman. Eta Urdinak aurretik? Urdinak aurretik. 6 eta 5koaz geroztik, beti izan dira atzetik, azkenekoz hortxe egon dira. Eta arain aurretik. 19 eta 14 galtzen egotetik, 6 eta 8ko partziala. Sake Oian Etxeberriak. Sakerekin 2 tanto. Rekaldek 3 eta falta bat. Hor da Oian. Ara. Rekaldek bolea zerantzun du sakea. Sake zekendako 3garna. 21 eta 19. Rekalde galdu duen bigarren sake da. Oian Etxeberriak egindako 3 egitatik 2 Rekalde galdu ditu. Bere azken sakea, 21 eta 19. Elortz, ezkerrez, ederki irantzun du. Sotil. Elortz, zeitik ezkerrez, dotore. Lauteria Sotilek gutx. Bueno, emozio dugu entzat, Iñaki. Eta jendea gustora. Familia arte eta lagunak eta egiten. Jendeak hogeita banak nahi. Eta guri ez inporta. Finalan ere hogeita banak egin ezkero 23-ra? Ez. Finalan ez. Ez, lehen urtean egon zen arabori, baina aurten ez finalean eta ez da ere beste partidetan ez. Ez logo gaizki, Bueno, eso, ni nahi partido hogeita bide izatea baina. Nik ere bai. Pelota zaleak, seguru nago, onda urteko zoketala. Nik uste peloteriak ere nahiago hogeita bide, Bai. Elortzek ez dugu zatu. Boleaz Etxeberria. Rekaldek aukerakoa. Sotilek ezkari ere zeraman. Elortz. 3 tarretik. Sotil. Rekalde. 3 tarrian. Edarra pelotaka da.
Sotile gaire zeraman. Rekalde dominatzaile dugu, moztu zabalera ez erdi-erdian gelditu zaio pelota. Elortz. Zeitik azkarrez. Etxeberria. Elortz. Sotil, zabalean. Bolea Rekaldea. Ezkerrez, Etxeberriak. Elortz. Pelota kada ona. Sotilek eraman. Elortz. Ezkerrez. Bolea Etxeberriak gutx. Ene ama. Ai, ama. Gauza bada utxegitea eta bestea frontisetik 5 metrora aukerako pelota bete-betean bera botatzea. Hogeita bana. Bai, eta nik uste pixka bat gaurko partidari oian zerbait falta izan bazaio izan dela momentu askotan, zentzu askori gabeko pelotak sartu dituela, ezkerra aire zurrutitik, bolea ere, beste bolea zabale ere bai. Rekaldean entzat partidoko azken sakea. Errebote ondora, eta bukatu da. Hogeita bita, hogei. Eta bukatu da. Esan dugu lehen, asko arriskutzen ari zela sakearekin. Bai. Eta oraingoan jarri du bat pasatera zaio. Baina, bueno, ederra, Bai, pelota zalea pozik, Asier. Pelota zalea pozik, eta nik uste merezimendu zirabaztako finala. Nik uste laukotean gehien buztatu duena Rekalde bere izan dela, azken tanto hauetan ere oso jokatu du. 19-20 galtzen zigoanen ere, azken bisakeak elortzi berak endu dizkio, bat txaparra joan bat zailo ere. Nik uste laukotean ausarten berak jokatu dela eta horregatik merezi duela garaipena. 46 minutoko partidua, gora bera askorekin. Xabier Rekalde eta Oier Elortz irabazleak aurretik egon dira 16-10, 19-14 ere bai. Buelta eman diote galtzaile izan diren Oian Etxeberriak eta Julen Sotilek 7-8 partzialarekin, 19-14 goltzen egotetik 21-19, zuk sakea, zuk dena, eta begira. Azkenerako, garaipen Rekaldek eta Elortzek 22-21. Rekaldek sakarekin 4, jokoan bederatzi guztira 13 tanto, Oian Etxeberriak egindako 12, 3 galdu ditu, Rekaldek ere 3 galdu ditu, atzeraritan Oier Elortzek egin 3 galdu 3, eta June Sotil betelukoak egin 2 galdu 2. Partidu bikaina atera zaigu. Bai, partidua... Guztiak galditu gara. Bai, ez du esan behar bikaina nire ustez, baina bukera horrek asko jantzi du, eta egia da bukera aldea tanto politak duzitu. Orain, omenaldia jaso behar duenak, ez daki omenaldia jaso behar duenak. Bigarrenak ere ez? Ez daki. Nor da orain? Segurunik, Jesus Mario Rubio. Orantxe dijo, esatera gainera Rubio begira zen. Bai. Hori dice, Joseba Urzelei esaten, ikatera beharrek, eta nola ni aterako nizela, eta ez du atera nahi. Atera barra daka. Pasilla hor dago. Urteetan, antiguoko pelota zaleok elkarteko presidente izan dugun laguna. Gaur dijo a Jesus Mari. 88 urtere gehin, Asier, hori da sasoia. Bai, hori xe, non firmatu behar da, Iñaki. Bai. Nok esaten dion. Zein da sekretua, Bai. Eta behindik ere egunero igerian atera. Ez dakina da gainera ze opari dauzkan. Bere hilobak eta baditut, badakit sari banaketan dituela. Eta zurraski beretzeko opari gaudiena. Horretareko horrela ikustea. Eta bitxapaketa horrela ikustea. Hortaskotan aditu gara berarekin eta antigoko pelotazioak elkarteoekin lanean, eta bererak ere beti egizazuetan. Egun baten ailegatuko zaipa artiro hartzeko ordua eta, ailegatu zaia. Urte asko egin dezu lana, pelotaren alde. Eta orain bere lekukoa, ondoan dagoan Juan Carlos Saez de Urturi. Antiguoko pilota txapelketa honen alde, lan izugarria egin dezu. Urte askoan, Jesus Mari. Pilotari eta pelotazale asko pasatu da hemendik, urte guzti pila batetan. Ni Bekaldera aprobetxatuz protagonistak eta noski gaur ere laster izango ditugula. Lanean jarraitzen Banoa kantzana Inigo Biana. Oraindik ere jarraitzen duzu lanean.
Horrori enean, bai Jesus Mari Rubio Baina eta ez hori bai bakarrik, Jesus Mari. Juan Carlos Adi Urturi Auzoagatik ere agurtuz. lan handia egin duzu. Eta guzti honengatik gaur eskerrik asko esan nahi dizugu denok. Orain emango dizkizugun oroigarri hauek ez daukete balio material handiegirik, baino balio sentimental handia daukate. Eta oroigarri hauek Markelek eta Inigok emango dizkizute, zure bilobek. Merezitako txapela. Merezitako txapela eta makila. Eta pergamino bat, eta danok batera kantatuko dugu hor jartzen duena. Hor jartzen duena. Jadi Mutil jeikiadi miradi Jesus Mari pronto llanta eta eskerrik asko den hori. Txalo bero bat, Jesus Mari dentzat. Bai, bai. Jesus Mari Rubio, urte askotan Antigoko Pelota Zaleak elkarteko presidentea, zorionak. Eskerrik asko. Te voy a sacar del apuro y te voy a hacer una entrevista en castellano. Vale. Qué bonita la mañana, ¿eh? Sí, muy bonita. Inesperado, además, esta cosa. Joder, me ha pegado un susto. He visto que cuando Joseba Urzelay te decía que salieras, que no querías salir. Sí, porque es que yo no esperaba nada y joder. Y además, en mi fuero interno no me suelen gustar mucho estas cosas. No quiero decir con esto que no me ha gustado porque no quiero ser un desagradecido, todo lo contrario. Pero joder, es muy duro. Toda la vida organizando, toda la vida mandando, voy a decir, y ahora con la quinta maquilla te toca mandar más todavía. Sí, ahora es cuando tenía que empezar a mandar con la maquilla, ¿no? Pero no me ha hecho falta utilizar nunca maquilla. Oye, qué bonito con tus nietos, con Markel, con Íñigo, que te hayan dado todavía mucha más emoción. Muy bonito, muy bonito. Muy bonito y muy emotivo también. Y muy emotivo. Y la final ha salido preciosa, Jesús Mari.
Sí, sí, bonita, sí. Además, buen tiempo, además, no hay problemas, o sea, muy bien, ya completo. Te vas de la presidencia, pero no te vas de la pelota. No, de la pelota nunca. De la pelota nunca. Es de la presidencia, nada más. Eskerrik asko, Jesús Mari. Zorionak. Chapa, Zuri. Bueno, ea ze kontatzen diguten irabazleak. Aurrena irabazleak izango ditugu, gero galtzaileak. Hemen datorkigu benetan pozik Xabier Rekalde, zorionak. Eskerrik asko. Haze partidu bukaera, Bai, egi esan asko sufritu da. Gu emeretzi eta magoste da aurretik joan gara, eta nik uste hor zakez falta bat egin dela. Hor urbildu jakuz pasau indozkue, baina esan dutxet oierreri amairera arte sinestu indogu eta horrek asko balio izin dugu gaur. Horixe komentatzen nuen, emeretzi eta malo irabazen. Asko ari zinen zakarekin arriskatzen beti hemen, alik eta azean jartzen, hor pasatera zaizu, baina, bueno, eskerrak ere buelta eman diezuen. Bai, azken tantoan be, esan dut, sakea nora atara pentsetan egona, ez da esan dut, bueno, ba, pasa egiten badut, galdu dugu, baina sartzen bada, eroaten badau, pelota ona eukingo dut urrengoa, edo tanto espada. Eta hor, asmatu dut, inguru hortan sartu dut, eta esan ezin izen dugu besoa ondo luzatu, eta ondo urten dago, da oso pozik irabazita. Txapelketa benetan bikaina egin duzu, biok, Bai lehenengo fasea, bi partiduak irabaziz, finalerdia, finala, txapelketa bikaina egin duzu. Bai, egolan da, esan txapelketa oso kompleto egin dugu. Igual nire partetik finalan urduritasun horrek edo aurrean tantoa bukatzeko orduan eta pura faltura pasadozte, baina bueno, esan oso pozik egindako txapelketagaz, partidu guztiak bikaina egin dugu eta hori, oierreri be eskertxea egin duen partidu ona. Xabier, askotan 22 eta 21 bukatzeak ez du esan nahi partidu ona izan dene, baina gaur bai, tanta asko egin dituzu, guztira uste eta 13 egin dituzula, zakarekin 4 edo 5. Oian Etxeberriak ere tanta asko egin ditu, atzean ere ondo ibili gira, bai Elortze eta bai Julen, partidu edarra jokatu duzu. Bai, nik uste jendeak asko gozatu dauela, tanto politak, borrokatuak izan dira, eta esan pozgarria be bai ez, emozio puntu horrek be, partiduari bere sarma emoten dutxo, eta esan bikain urten da gaur. Oraindik gaztea zerate, zuk alare 3 urtek etzen dizkitzu oierri, segur nik gustatuko letzizu elkarrekin beste torneoren bat izatea, ez da? Bai, noski, gainera aurten, hau izan da batera jokatzen dugun lehenengo txapelketa, oso zapore onagaz bukatu dugu, lagun handia egin dut, eta izan seguro beste txapelketa askotan batera jokatu dugula. Dimatik Zaratamora oso kilometro gutxi daude, ez da? 20 minutu bat ekotxez, zita baten. Komentatzen nuen Dana Lelezkano bera jaiotzez Zaratamoka, baina Diman bizi dela, eta bueno, Dimak eta Zaratamo beti izan dute lotura. Bai, hori da, azkenean hori Lezkanotarrak oin Diman bizi izan dira, eta hori, lagunekin eta Danelen partiduetara eta joten ginenean, oso harreman ona sortu da Dimako eta Zaratamoko pilotaren artean, da egi esan bai, zuk esan duzuna egi da hori. Eskerrik asko, Xabier, da zorionak. Bai, eskerrik asko. Ea ze kontatzen digun irabazleak. Oier, zorionak. Eskerrik asko. Ze momentu txarra pasatu egituzun. Bai, asko. Desero oso partido osoan. Azkenean 21 bat jarri zaigute. Gero empatatzea lortu dugu, baina azkenean haiek akats batzuk egin dituzte. Eta bueno, akatzen gaitik 22 etxea lortu dugu. 19 eta 14 irabazten, esango zenun irabazita dago. 21 eta 19 galtzen da, esango zenun, ikalduta dago. Bai, uste du konfiatu egin garela, 19 14, ja bi tanto 21, hori irabaztekoa da, baina, bueno, dejadekin min asko egin digute, eta gero ni ere akats gehiago egin ditut, eta nervioso jarri naiz, eta nire burua bakarrik 22 etxea da, baina, bueno, gaizki. Bueno, lortu duzu. Lehenko gunean, finalerdietan, seguruni jokatu zen zure partidurik onena, garkoa ez da gaizki egon, oro har, gustora, ez da, oier egin duzen txapelketarekin. Bai, lehenengo egunean ondo, gero hurrengoan ez hain ondo, semifinaletan Xabi partido itxela egin zuen, ni ere bai. Gaur, bueno, finala zen, urduriak ere jokatzen dute, baina, bueno,
irabaztea helburua da horrengo urtera. Esaten nion Xabiri, berako gehiztuk 17 urte, lehenengo aldiz aurten jokatu duzue, bagiztu mailan eta bai hemen la partidurekin. Zuri ere gustatuko litzaizuke beste torneoren berarekin jokatzea? Bai, niretzako oso eroso nau berarekin jolazten, da espero dut beste txapelketa batzuetan berarekin jokatzea. Eskerrik asko Aier, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, galtzaileak ez dakien nora joan zaizkigun, gu ere atsegin txiki bat hartzera goaz.
bad girls, make them say wow.
eguerdia pasatu da. Ordu batak eta 13 minutu, partidu hasi aurretik protagonista bi izan ditu gurekin. Lehenengoaren hitz egiten ditugu, Antxon Apesetxearen. Nagusien mailako finalerako badugu protagonista bat, azken urteetan behintzat, Antxon Apesetxeak lau final jokatu ditu eta laurak irabazi. Antxon, egunon? Egunon, berdin. Bostetik bost, sekuelako marka litzateke. Oso politia izango litzake, baina, aurretik partidu gor bat daukiu, zaila, eta, gu behintzat ongi jokatzen duen, eta gero galtzen baldin badu ongi jokatuta, zorion du, eta listo, baina sekera gure egiten baldin badu, ongi. Zu, Julenekin, Fernandez eta Aspirozen kontra. Bai, partidu zaila, grupotako zean ligian biarrena klasifikatu ginen, baina, hori, bi parejan gor, desberdina gala esango nuke, haiek gu minio jotzaio diala esango nuke, golpe gehiago dutenak, eta gu gutxixio galdu, eta partia irabazteko lan asko emarko du, eta aber hori ja lortzen du, eta berri irabazten du. Zuk lau final jokatu egituzu, lau txapel irabazi, aitak zema final jokatu zituen, Antigon, zazpi? Aitak zazpi eta bost irabazi. Aitzaren marka berdintzea, ondia. Pozear hartuko nuke, eta pasatez gero, hain gehiago, beste urtea gelitzen zita, minio ez. Oso zaila do, eta egia esan gaurko irabazizkero bestelare torneo oso politia da, asko guztaren ziana eta kriston poz hartuko nuke. Askotan esaten da, aitak konsejorik hemen aldizu, hemen aitaren pareko zaude, beraz, konsejo behar handirik ere zaukazu. Konsejo minio gehiago, ni minio kerro pasatzen egoten da, arru nerviosei hartzen da, eta minio ez, oan ja 8 urtetan konsejoko ematen hasi behar baldin bazit, seinale txarra. Baina bidean seguru elkarrekin etorri zeratela, ezta? Ez, betetzeko beldurra ginen, eta entradi gabe gelditzeko, eta lentxo torria bera, eta ni ama eta arrebak intorrien lasaiarre, minio, ez, ja fronto jaune behintzat guretzat ez du sekretu zeigan, handik. Azelariaren zate berezia, zenbat lan egin behar den, ez da betiko jokoa, botera bai, baina bolea zenbat lan egin behar den, tarteka arreboteatu zere bai? Bai, nik uste fronto jaunek hau politia da, kuadro gutxo txulako eta aurren oku politia ikusi litekelako, mini gehinan nik uste dut atzen iten dela, hor atzelari jotzaile batek asmatzen baldin badu, eta unona bado beste frontoia eta min gehiago indezakela iruditzen zit, eta Aspiroz jotzaile da, eta espero dut gaur egun nahi hona ez eukitzea, zerti bestela asko sufritxo barra izan dut. Eskerrik asko da, suerte Antxon. Eskerrik asko. Bad girls make them say wow, wow, wow. Bad girls make them say wow, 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 wow. Make them say wow, wow, wow. Ordu bat eta 17 minutu, peloten aurkezpen arrastara egingo dute, baina badaukagu beste konbidatu bat ere, eta goazen berarekin. Bueno, elkarrizketak gerorako beharko du izan baldin badago tokirik. Txiren elkarteko ekin zen, badakizu hemen Antigon argazki lehiaketa bat antolatzen dela, Txiren elkarteak antolatzen duela pelota txapeketaren aitzakiarekin, baina denboraz aurrerakoaz eta protagonistak aurkeztu behar ditugu, Asier. Jorge Fernández Arrio Sarra, Fuenmaiorkoa, 21 urte, Adrián Aspiroz beratzelaria, legokoan Zumaian Etxabedi Nostia irabazitakoa, 21 urte, Joron Alberdi artista, Zizurkildarra, 23 urterekin, pelotazaleak hemengoak asko maite dutena, Antxon Apesetxea Goizuetarra, 23 urtekoa, lau aldiz, lau final jokatu laurak irabazitakoa, eta bere partido polita saltzen daba. Bai, ez, alde batetik ez bezala urdina esperientzia hundigoko pelotariak, bestetik Fernandez eta Aspiroz punta-puntan nabiltzan afizionatuak eta ikusiko dugu, zenugako finala eskientzen duten. Zalarik zala partatxuenak, Joron Alberdirenak, normala den bezala. Bera bezala xe. Hori da.
Antxon Apesetxea. Gauzatze bat. Badakizue YouTubetik konexioa egiten duzuenean, horra saltzen dela, zenbait jarraitzaile finko ditugun, zenbait subskriptore ditugun. 987 genituen kargo izan. Aukera daukazue, hor dagoen boteitxari eman, suskribitu, eta horla antigoko albisteak besterik gabeztuek bila joan gabe iritsiko zaizkizuen. Badakizu zerrekin behar zuen, hor YouTube zaudetenean, subskrizioa jartzen dituenean, baiezkoari eman, eta gaur 1000 iristen garen. Momentuz 987 gabe. Gaur 1000 iritsi berazio, bai ala bai. Ikete bai, bai, mamotez. Bueno, partida ja une batetik bestera hasiko zaigu. Lehen esaten izun, inoiz hemen ordubitariak inguruan atara gala, gaur ordubitarako partida gian bukatuko da, baina ekitaldia ez. Eta noski, finalen inguruan zerbait komentatu nahi baldin baduzue, lasai. Esan behar duzuena. Final honi buruz, torneoari buruz, eta nun zaudeten nik obsesio dago. Jakin nahi gehen nun zaudeten, hor da Jorge Fernandezek ateratzera. Herrio Sarkater edo Ezkerra Zapezetxeak, gora! Txaparen erdi-erdien jo du, bete-betean. Esan dugu, Antxon Apesetxeak kotako lau finalek irabazi dituela eta bere aita, Josandonek, bukatu dituen 7 finaletik hemen antigon 5 irabazi dituela. Sakea Jorge Fernandez entzat. Mikel García Antolinek dio, haupa, Jesus Mari, mila esker ekin duzun guztiaren gatik, zu bazareko gizena emakumeak behar genuen Euskadin eta munduan. Mundo bonito partido, suerte a los 4. Azafo, haupa, Anton. Aspiro zen pelota kada. Arain ezkerrez, estetik. Apesetxeak. Garrebotan dora de Azpirozek eskuina sartu eraman. Alberdik. Horra Azpiroz. Bosteretik. Apesetxea. Arrimatuzak Azpirozek atera. Alberdik azertu. Azpiroz. Eskuinez Alberdik. Azpiroz. Ezkerra Zapesetxe. Jorge Fernández hemen zabalean. Ezkerra Zapesetxeak. Alberdi. Ezpira. Banako berdiketa. Bai, biak labiak atzera llegaltako pilotak eta biak gora joantako pilotak. Lehenengo tontoa bat eta utxekoa sakeaz egin du Jorge Fernandezek Apesetxeak galdutakoa. Eta orain banako berdiketakoa. Esan dugu Azpirozek joan den egunean Zumaiko Etxabe dinastiako irabazi zuela, ura Einaut Lizeaga laguntzuela irabazi zuten. Oleaz, tanta jokoan da, Apesetxea txokora, Jorge Fernandez jaso, bote lasterren Alberdi, Ezkerrez azeratu Azpirozek, Apesetxea jaso, Bolea Fernandez, Alberdik Ezkerrez, entregatu aukerako tzidio Herrio Sarrari, honitxapa gainean moztu, jaso Apesetxeak, Adrian Azpirozek jaso, eta Apesetxeak ez zineraman, meritoa Azpirozena. Bai, aurre nutzi pilota, baina erne egonda Azpiroz, gara hitza llegatu da eta gero ez du ongi sartu eskuan Antxon Apesetxeak. Eta bueno, bi horrelariak beraien jokoari jarraiki oso bizi jogatzen, orain arte askorik asmatu gabe, baina bai oso bizi. Bueno, esan dute Zumaian, Einaut Lizagak eta Azpirozek irabazi zutela, ez dute emaitza zan, 22 eta 18koaz Iker Egiguren da gaur hemen finala galdu duena Sotilan kontra. Eta sakeaz beste tanto ba, Jorge Fernandezek. Bai, eta aste honetan bi final Sotilek eta bietan galtzei izeteko kotutzea. Bueno, ez da sinale txarra, bi finaletan egotea.
eta Fernandezek sakez egindako bigarna, apesetxeak utzi ditu biak eraman gabe. 2-1. Apesetxeak, sake jaso. Ezkerra zatere du horri xarra. Bolea Antxonek ez zineraman. Bai, Lauta bat. partidu hasiera ezoiko Antxonentzat, 4-1, neko Zein emango diot, Fernandezi edo Antxonek alduta? Nei hau Antxone galdutako hori. Antxone emango diot. Bai, lekoa bazuen botera jartzeko, denbora ere bai, bolea ez jotzea erabaki du, eta ez du eskoan hori. Lauta bat. Segurenik azeran galdetu izan banizu, bueno, ni nire uste esango dezuk ezagizu zurea, galdetu izan banizu, esango zenidan, urdinak eixia gustatzen zaizkizula niri bai. Eta zer esan, Iñaki oso irekia, Baten alde dizun marko banuke, bien, baina... Apesetxeak erantzun ezkerrez, Azpirozek beste bat atzera. 45. Azpirozek jaso, Alberdik ezkerrez, airez, Azpiroz, iruetaritik atzeratu. Apesetxeak eraman zaitu. Azpiroz. Apesetxeak jaso. Fernandez Zabalera, Alberdi moztu. Fernandezek atzeratu. Apesetxea zeitek eraman. Fernandez, Goleaz Alberdi. Fernandez, Herrio Sarra, botera. Goleaz Apesetxea. Ezkerrez Fernandez. Bosterretik jaso. Apesetxeak. Ezkerrez Azpiroz. Apesetxea. Azpirozek ezkerrez. Apesetxea. Azpiroz. Lautek Alberdi. Azpirozen pelotaka da bikaina. Eraman Apesetxeak. Fernandez. Apesetxea zeitik. Azpiroz. Ez da txarra julen entzat. Ez du gozatua. Ezkerrez Azpiroz. Bere burua saldu, aukera ama Fernandezi, honek txokoan, jaso Alberdik, ara! Eta Herrio Sarrak utxegin. Dena ongi egin du ba. Ez zokan pelota horrek ezertxo ere, baina utxegin du. Bai, aurrena ongi behartu du txokoan, Julen Alberdi, ongi prestatu dio pelota bere buruari, baina gero, eskoan ongi sartu eta ezin izan du tanto errematatu. 2-4. Sake Alberdi entzat. Hor da Julen. Hartu abaila, botea egin Zabalean lautardian. Sake gurutzatua, Fernandezek boleaz erantzun duena. Jaso Alberdik. Fernandezek txakora. Apesetxea jaso. Fernandezek atzeratu. Eraman Alberdik. Azpirozen pelotaka da. Atzelari segitzen du Alberdik. Bolea zau ere bai. Apesetxea aurrean da. Bakoitzaia bere tokira. Azpirozek atzeratu. Apesetxeak ezkerra irez eraman. Fernandezen pelotaka da. Ui! Ezkerrez Apesetxeak eraman. Fernandezen bolea. Bikaina. Tanto. Ederra. Partidako tantoa. Bikaina. 5-2. Oso ongi jokatua, gorrien partetik. Eta Urdinek behin eta berri pelotatzaileak eraman dituzte, baina orango honetan bikaina aurkitu duzulu atxokoan. 5-2. Sake Fernandezentzat. Sakearekin bitatu egin ditu, bat eta utxekoa eta hiru eta batekoa. Bata zein bestea, Apesetxeak eraman gabe utzi ditu denak. Hor da Jorge Fernandez. Hau txapelketarik gaizki giltzioten lehenengo partidua galduz, baina ondo ganuntza denak irabazi dituzte. Alberdik ere ez erantzun. Azpiroz. Momentuz. Aurrelari bakoitzak sake bat erantzun duen. Bikaina. Txapa gainean moztu, txost egin dio eta tanto. Hori da zirrizta. Zei eta bikoa. Bai, hori da zirrizta eta gazteek ikusi eta ikastekoa, Bikaina. Goran hartu duen, gogoran zegoenean eta goiti bera. Xalba Bergara omentzen hori egiten una. Bai, no zen, no, deso da. Ba, sí, eta bi.
Ez dakit egian nolako xe atxeen batetaz baliatuz. Ikusiko dugu. Egia beste atxeen baten, oraingoan ja ez, ja atxeen hasia delako. Argazki lehiaketari buruzko, bueno, partidu bukaren ere bai. Behin hau bukatzen denean. Goza ezagun berriro, zer izta bikainoetan, zingi. Goi goitik, txost, tanto, horrez dagoetarik. Zeitagi. Hiru zamakion pilota berriro kantxera. Horri gara Jaiotze ez Maiorkoa eta Errioxako San Cosme elkarteko pelotaria. Sakea Fernandezek. Alberdik airez erantzun den bigarna. Azpiro zen pelotak atzera. Apesetxea. Adrián Azpirozek. Bosteretik. Atxarra Alberdiren zatxogan utzi du. Ez du engainatu. Fernandez gertu zen. Apesetxea Zabalera. Adrián Azpirozek ez du gozatu. Apesetxea jaso bostetik. Azpiroz. Apesetxearen bolea. Arrimatutuko Fernandezek atera. Apesetxea 6an. Ezkerrez Azpirozek. Zeitik Apesetxea. Azpirozen ezkerkada ederra da. Ez du errebotea horroti izango. Apesetxeak eskubinez. Ezkerrez Azpiroz. Este pelotaka dikain bat. 6an Apesetxea. Azpiroz, bi palanka dartu azkan. Moztu Alberdik. Zabalen utzi Azpirozek. Alberdik txokora, tanto. 3-6. Bai, Azpirozek oso tanto ona jokatu du, azken pilotaka... Alberdik egindako lehenengo tantoa. Bai, bai, eta bueno, Antxonek ondo hautsi dio, eta gero nik uste Inaku Inozo horrekin bere burua saldu gara, eta ongi aprobetxatu du Julenek. 3-6. Sakea Julen Alberdiren zat. 23 urteko zizurtildarra. Zabal ladera du sakea. Azpirozek, gora! Bai, labur geratu da. Eta gero... Intentzio guztiarekin atera du Zabalera, ez zuen, espero, alaterako zuenik Azpirozek. Eta 4-6. Hor da Julen. Sake gurutzatua boleaz Fernandezek erantzun. Zabalera Alberdik, tanto. Zuego argatu. Sake resto gancho, 5-6. Eta tanto bakar batera. Fernandez bisaketara sartu da irez, Alberdi beste bisaketara. Hor da Julen Alberdi. Zabalen botekin, Sake atera du. Airez erantzun, Fernandezek erantzun duen hirugarrena da. Alberdi. Eskua sortzeko justuko tokia zeukan Azpirozek, orain Bipar eta Alberdik. Fernandezek bildu, ezkerrez Alberdik atzeratu. Lautardian Azpiroz. Apesetxea 6tik. 2 kuadrotik Azpirozek. 6an Antxon Apesetxea. 5 Azpirozek. Apesetxea, bolea Fernandez. 3 terditik, bueno, ez dakit hori nahi izan duen egin, edo ies egin bai. Nik gara txago nuke. Alberdik egindako tanta aparta. Bestela barkamen eskatuko zuen, zinegi? Hori da, gauza bat behin ulertu zuena. Bai, nik edez. Tantoa egin, Agian nahi gabe egin. ies egindakoan, nahi gabe egindakoan, eta barkamena ze? Zergatik barkamena? Guztu hartu eketa. Guztu ineketa. Partideko bigarren berdinketa, zeina? Fernandezek airez erantzun duen 4. sakea. Apesetxea jasoa. Azpiroz. Apesetxearen bolea. Goia baina barruan. Fernandezek aukerako pelota. Mozte arabaki du. Apesetxea harren egon da ondo jaso du. Fernandezek. Biteritek atzeratu. Apesetxea. Zeitik. Azpiroz. Bikaina pelotaka da. 5 Apesetxea boleaz. Azpiroz beste aukera bat. Hau errebotera doa. Zeiti bolea sartu delako, ez dela bai.
Fernandez txapa gainean moztu ederki. Jaso Jon Alberdik. Azpirozek airez eraman. Ez du txarra Alberdik. Atzeratzea Ormari lotuta ordoa pelota. Azpirozek eraman. Apesetxea jaso, atzeratu. Azpirozek ezkerra airez eraman. Tanto lehiatua, burrukatua. Alberdiren pelotaka da. Ez da kolpeko, ai! Nigan ez dela kolpeko pelotaria. Baina hor ezkerreman gora joan zaio. Eta 7-6. Zartada bikainak eman dizkio Azpirozek, baina ikusten Antxon ja sartu dela partidan, Eta erakusten nahi dela bere... Ez dakit suskriziorik izan dugun, esan du leheno... Begira, 7 gehiago, eskerrik asko, venga. Zer gabe, 6 falta magarrik? 984 suskriptore dauzkagu, Antikoko pilota zaleoken. 1000 naizatea ere, hori. Bai. 7-6. Sakea Jorge Fernández Arriosarrak. Eta aldi berean, mezurema bidali nigali mezue, bidali. Alberdik airez erantzun. Fernández txapa gainan moztu, txokora, jaso Alberdik. Txokal moztu berriro, apesetxea jaso. Boleaz Fernández, tanto guztia dominatzen, jaso apesetxeak. Fernándezak atzeratu. Apesetxeak eraman. Fernández, txokoan, tanto. Etorri da, inbeste aukera izan ditu, defenditu bakarrik egin dira, ez da gutxi. Alberdi bezalaxe apezetxea, baina azkenean txokoan egin du Arriosarrak, 8-6. Elkar traba egin dute baita ere, uste bilak eramateko guna llegatu direla, baina tanto nahi jogatu du Fernandezek. Asier, eta sasoiontarako airez erantzundako sakeak asko, begira, 14 tanto jokatu egira, basakeen erdiak, 7 airez erantzun dira. Eta galdutako sakeak izan dira. Apesetxeak 2 eta beste Azpirozek botera jona izan dutenak. Fernandezek saka resto gantxo zabalera, Alberdi bildu, Azpirozen pelotaka da, ze defensa daukan Antxon Apesetxeak, Azpirozen beste bat atzera. Apesetxeak ezkerra irez, Goleaz Fernandez, ezkerrez jaso Alberdik, ezkerrez Fernandezek atzeratu. Apesetxeak eraman. Fernandezen gantxo zabalera, bikaina. Horrein arte gozakait aritu da ezker gantxoarekin, baina hau bikain sartu du eskuan, baita gula bilatu eta tanto. Gustora dauzkagunak, bi bizte garrak, Arrekalde eta Elortz. Oke, arki bazteluko jo, Iñaki. Zuk ez duztu entzun elkarrek eta... Baina esaten nion, Arrekalderi, sakearekin asko arrexela, asko ari zela arriskatzen. Eta beran uskion dugu gogoratzen zen, emerezita amala irabazten erizenean egindako paso hartaz, azkeniko sakean hogeita bat nota, gura sakez egindakoa izan da, eta esan dit, garbi nukan berriro luze atera behar nuela. Falta baldin mazen, falta eta bestela barekin tanto agertu izango nuela. Hori da, eta hori xe behar. Baina hartzikatu behar da, hogeita bat nakin, Asier. Azkenean, oartu behar gara, ez balu gehar isiatuko, bere errendimendu bere jetxuko lukela. Lehen esan duguna falta egin duen ere, gehiago ari da eman. Eta ordurako hiru eginak bazituen, eta azkeneko tanto ere horrela hori da. Zeren eta ditzen duguna, posterriko arrastoa bilatu ezkeo, oso leku gutxirekin geratzen atzelari, orduan eramaten badu ere, aurrean izango zuen, emaitzeko aukera. Saeka Jorge Fernández entzat. Saekarekin bitanto, Jon Alberdik bat, 9-6. Bizkor dijoak egun partidua, 17 minutu, partidua zirena. Horda Fernández, zabalean bote egin, sake atera, Alberdik ezkerra ere zerantzun. Fernandezen biparetakoa, ezkerrez Alberdik gora. Berak uste baina gutxiago zabaldu zide pelota. Ezkerrez jau izan du azken orduan eta gola juntzai. Oso behartu eta sartu da, meritua Fernandezena. 10-6. Bi berdinketa partiduan, banako eta zeinakoa, eta beti gorriak aurretik bestela. Partida azkar doa, Engi. Azkar eta bizi. Horda Fernandez. Ezkerrez apesetxea jaso, Fernandezek aukera ez, utzi Azpirozia. Honek txoko jokatu, Alberdik ezkerrez atzera. Azpiroz. Eskuinez apesetxea.
Bostetik Azpiroz. Bostetik Apesetxea. Azpiroz. Ze bi beso edarri, ze bi palanka dituen, biek. Horreko saltzen duen pelota. Ara. Horrengo gozatu du. Apesetxea gora, bai. 11-6. Ez zen horren damuri gatxon. Bentaja handia bada. Sasio entarreko bostantoko handia da, 11-6. Orain arteko pilotak egon nahi pena, dugu txorra gontzera. Berandu etorrienarik gogoratuko diogu, nesken finala, emakumezko finala, Goiuri Zabaletak eta Itxaso Erosunek irabazi dutela 22-13, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeanoren kontra. Eta promesa mailakoa ikaragarria dutela era, eta 22-21koaz Rekaldek eta Elortzek irabazi dutela Oian Etxebarria eta Sotilen kontra. Adrian Azpiroz hemen Zabalean, pelotak da bikaino. Apezitxeak eraman. Azpiroz. Ezkerrez Apezitxea, etxi. Jorge Fernández jaso, Alberdi. Iruti txokoan utzi. Jaso, Azpirozek. Biparetakoa, ara Alberdi. Ezkerrez biparetakoa. Efektu eta guztia Asier. 7 eta 11. Ona izan da. Oso nahi zen da, eta arnaz asko ematen dien tantoa. Orain sakearekin ikusiko du, zenbat argutxe zenuten. 7 eta 11. Bost saketara sartu da Jon Alberdia irez eta Jorge Fernández Laura. Saken erdiak. Eskerrik asko Jon Uria epaiak esaten digu bat zenbaki duen pelota atera dutela. Baina juratu diren 18 tanto egitetik beherazi airez erantzundako saka direla. Jon Alberdi sakera. Jon Alberdi bakatu. Hor da Jolen. Zabalean lautarrian botekin, erdi lateratako sakea. Azpirozek, gora! 8 eta 11. Horren honetan pixka labur geratu da. Gorputza atzeran zota du eta gora mazio. Bizio gorputzarekin lagundu. Jolen Alberdi. Lautarrian botekin, erdi lateratako sakea. Azpirozek jaso. Alberti biti moztu, ezkerrez Fernándezek huts. Fernándezek galdu den bigarren pelota eta bitantora etorri gira Asier. Bai, eta lan asko... 11 eta 6 irabazten egotetik, beheratzi eta 11 hiru eta hutseko partzialarekin. Bai, eta lan asko eginda lortu duten abantaia, orain eraz galdu dut, ez? Hiru tanto entzat misterio handirik gabeak. Eta ikusiko dugu, zenbatean luzatzen den, ondinen. Dena den ez gara partiduen ikusten ari, Ez, galdutakoak 6 pelota, sakez egindako lau, erdiak horrela joan dira. Beste erdiak egina noski. Alberdik ezkerrez txokoan, Fernándezek ere txokoan. Jaso Alberdik, gorria orain, dominatzera Fernández atzeratu. Apesetxearen bolea. Fernández txokoan moztu, jaso Alberdik, ez zuen arroza. Utzi, hori. Alberdik atzeratu. Sotamanoz Apesetxeak. Adrian Azpirozen pelotaka da. Apesetxea jaso bosteretik. Ezkerrez Azpiroz. Apesetxeak Zabaletik txokora. Jaso Fernándezek. Alberdiren biparetakoa. Ederra tantoa. 10 eta 11. Bai, eta iruditzen ematen zuen iritsi behar zuela Jorge Fernández, baina ez. Eta partidu aldatu egin dela iruditzen zait, Iñaki. Orain arte gorriak nagusiko ziditu, baina azken tanto hauetan iruditzen zait urreinak beraien jokua hartzen hasi direla, eta etenaldi honek kalterik ez da egiten nintzat. Orain txertan urreinen alde ikusten. 10 eta 11. Guazen osoan ditugun tabernetatik buelta bat ematera, horko bezeroak agurtuz eta tabernariak agurtuz. Hemen partidua 10 eta 11 dugunean, 10 Alberdi Apesetxeak 11 Fernández Azpirozek, agur bero bat, Jose Mari Tabernakoei, Platerokoei, Antigoko Bodegoikoei, Malandrino Tabernako izesanik ez, baita ere Trikuarri, Danena Antzara, Olillos, Luis Tabernako bezeroei eta tabernariei, eta
falta zaizkigunei ere bai. Aspaldiko, Urgain, Aratz, Bentaberri eta Zarikakoei. Saka Julen Alberdirentzat. Tanto batera berdinketa. Hor da Julen. 23 urteko zizurtildarra. 77 kiloko pisuarekin. Saka atera du erdi-erdira. Azpiro ze jaso. Alberdik ezkarra irezatzera. Alberdi. Bostardian. Ez da txarra apezetxearentzat. Gozatu zederki atzera. Azpirozak eraman ordean. Alberdiren pelotaka da. Arroa, loratu amentxe dut arrebote ondora. Azpirozak eraman. Alberdi gutxi apezetxeari honek azkarrez atzeratu. Azpiroz. Apezetxea. Azpiroz. Ezkerrez apezetxeak. Azpiroz. Ezkerrez apezetxea. Azpiroz. Bostetik apezetxea. Azpirozek ezkerrez eraman. Apezetxea kantza herrian. Bilduz pelota ondo. Zeitik Azpiroz. Azpiroz jetxi. Ezkerrez apezetxeak. Ez du txarra Fernandezek. Ez du txarra. Atzeratzea erabaki du. Boleaz apezetxeak eraman. Gorria dominatzen. Moztu zabalera. Alberdi jaso. Azpiroz. Apezetxeak eraman. Ezkerrez Azpiroz. Alberdi jetxi. Azpirozen lautik. Bosgarren kuadran, Antxon apezetxea. Bostetik Azpirozek eraman. Apezetxeak ezkerrez. Bostean Azpirozek zabalean utzitako pelota. Alberdik zabaletik txokora. Ferrandez de jaso. Apezetxeak. Boleaz Azpiroz. Alberdi zontuko da aurrean, biterritik, ezkerrez atzeratu. Bostetik Azpiroz. Apezetxeak, intentzia baiona, baina eskutik atera orduko ikusi dugu. Asier Ortega pelotari berazi joala, 12-10. Bai, beldura apur batekin bota behitzen zait, eta azkenean horrek eraman du txapa izatera. Ez dela gainantzen tanto noa jokatu dute, baina aukera polita aldute. Azpiroz ere nahiko nekatzen hasia zela iruditu zitelako, eta orain aizea ematen dutelako sakea, eta bitantoko aldea. Antigoko torneoari eitzaio asko falta, 12-10 Jorge Fernández Adrián Azpiroz irabazten. Beraz, mezuren bat bidali nahi bali emazue, orentxe daukazu aukera, Gainerakoan ez da aukerarik izango ja, partida ordu baino lehen bukatuko zaigulako. Adrián Azpirozen pelotaka da. Apezetxea jaso bostaretik. Azpiroz. Ederki ari da Azpiroz. Asko ematen pelotari. Bai. Asko agintzen. Bai, apezetxea baino gehiago gaur. Boleaz Fernández. Ezkerrez Alberdi. Fernández engancha zabalera. Bete-betean txapera. Fernándezek galdu duen 3. pelota. 11 eta 12. Amaika eta bari. Ez tarria, espero baino beto izik eta kontatzen. Bueno, espero okerrago goen benitzena, ez duzu nahi ondo dauka baino baino. Ondo ari da portatzen. Sakea Joren Alberdirentzat. Eta hortarako ura benetan lagungarria. Atera du Joren Alberdi sakea erdi-erdira, Azpirozek erantzun ondo. Apezetxeak, bosteretik. Neurketak 2 berdinketa izan ditu. Bana eta zeina. 3. izango te dugu, laster jakingo dago. Zabaleti Fernándezek. Alberdek irutik. Fernándezek ezkarrez zailez ondo. Apezetxeak kantzarrian. Azpiroz, bosterritik ezin. 12. Bai. Partiduko 3. berdinketa. Bana egon dira, zein egon dira, eta 12 ditugu.
Antion apesetxeari apuntatzen diogun lehenengo tontoa. Eta partida osotan irekia orantxo bertan. Eta gogoratuko dugu hasier, 11-6. 5 tantoz egon dira irabazten Jorge Fernández eta Adrián Azpiroz. Valverde. Eso nada. Azpirozek erantzun errebote ondoan eskua sartuta. Fernández ezkerra azereko. Apesetxea bostaretik. Azpiroz. Bikaina pelotaka da. Du errebote horret izango. Gora. Zalantza daukat. Aber, errepikapenak argitzen dugun. Nere ustez ez du jo, Eta Julen Alberdik eskatu egin du eta jueza trampa nire hori. Niretzako ez du jo. Nire ustez ez du jo. Zuretza, Asier? Ona izan dela. Ona izan da. Ez duela jo goran jo. Ona izan da, baina Julenek eskatu egin du eta juezak eman. Alberdiren sakea. Azpirozek azkarrez. Momentu importante baten, Asier, pentsa. 12 egon, zuretza tanto bestearentzat. Ala, Azpirozena, honepai. Adrián, biparetako ederra partidoko laugarren berdinketa 13. Bikaina biparetakoa. Eta nola zerberatu duen, aurreko tantuko errabi hori atera du, eskatu du. Finalea irekia dugu, negi. Bai. Partida hasi dela, ordu erdia orantxe. Ezkerrez apesetxea sake jaso. Bikain, iatzela jo. Nor baino nor. Fernández ezkerrez. Apesetxeak. Aires Fernández. Alberdi kutx. Ezoiko utxu egitea, Alberdirengan. Utxitan utxu egiten horrelako pilotak. Manez apesetxeak hau Antxon. Afafo Antxon Nafarro zurekin. Emoixok Antxon. Emoixok. Hori Gipuzkoarra izango da, ez? Niko batzen naiz Emoixok lasku. Hori... Atxeen hartzea pelotariek. Freskagarria ere bai. Fernández eta Azpiroz eserita, apesetxea eserita. Julen Alberdik takoekin arazoren bat. Eta plano polita ikusten ari gara gu, Nola ari den takoak zuzendu nahian. Amalota Meiro. Bana zeina, amabina Meiroena izan ditoko eta berdinketa gorrien alde hautsi da. Amalota Meiro. Bueno, bukatzeko bazkal ordua, Asier, ez da gaizki. Bai. Bestela batzuetan garaiz bukatu ezke demora egin behar da, ja ez, ia zuzenen maila. Zuzenen maila. Emango zigutek, zuzenen mandat. Ilte ditxu imarko zegu. Fernándezak era. Alberdiri galdetu diote, prestutu dagoen jatakoa jarri eta gero, baietz. Zaka atera du. Apesetxeak azkarrez erantzun. Ezkerrez Azpiroz. Anton apesetxearen pelotaka da. Zeitik Azpiroz, ondo. Apesetxeak guruzatu. Ezkerrez Azpiroz, oso ondo. Alberdi kutzi. Azpiroz. Apesetxeak. Azpirozek askuinez. Apesetxeak. Arrimatu. Ezkerrez Azpirozek.
Apezitxeak ezkerrez, Zabalera, Fernández pelota bila laugarren padola, Sotamanoz Alberdi, Aspiros. Ezkerrez, Antxon Apezitxeak, Zabalera, barruan du, Fernández bildu, Apezitxea bostetik, Aire Fernández, Alberdi kazeratu, Aspiros, Lautik Alberdik, ezkerrez Aspiros. Apezitxea, Fernández laugarren padola, Alberdi, Aires Fernández, Alberdi botere egitarritik, Txokoan Arriosarra, Txokoan Alberdi, ezkerrez Zabalera, Fernándezek Alberdi jaso. Eta arrisku usatu pelota atzeratuz. Aspirozek atzeratu. Bosteretik Apezitxea. Atzera Aspirozek. Apezitxeak. Ezkerrez utx. Bost eta amairu. Galtzaile daukagu gaur besoetarra. Asier. Bai. Laugarrenak aldu du. Ohituta gaudenerako bai bintzat. Edo hori, suskriptorea, iritsi gara. Ya está. Lortu du. Eskerrik asko, 1001 suskriptore. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hor zaudeten guztiei eta urtean zehar egotan zeraten guztiei. Saka Jorge Fernándezek. Apezitxeak ezkerrez. Aspiros. Ona pelotaka da. Goleaz Apezitxea. Ezkerrez Fernández. Apezitxeak atzeratu. Ui, Aspiros justu jaso Alberdik ene, utx. Amaseita amairu. Aurretik jartzea lortu dute Asier, amairu eta amabian, baina azken lautantoak gorriak. Amaseita amairu. Ohituta gaudena baina utxi egite gehiago, opari gehiago egiten. Urduina. Dugu esperientzia handiko bikotea osatzen dutela. Eta ez da ohikoa, gainera partiduko momentu betan horrelako utxok guztu gehiago. Estatistikei inintzen begira, Alberdik egindako 6 galdutako lau dauzka ezkerrez Apezitxea. Eta Fernándezek egindako 7 galdutako 3. Ezkerrez Apezitxea. Ezkerrez Fernández kantxa erdian, Alberdi txokora Fernández jaso. Apezitxeak ezkerrez. Dejada Zabalean, jaso Alberdik lehenengo botean. Fernándezek atzeratu. Apezitxeak. Fernándezek aukera, ara! Honek ere ikusi du. Buena eginezkero tanto hortxe zeukala. Bai. Alberdi jaz Zabalerako bide hartuta zeukalako. Baina ez aukerako pelota. Txapapera bota du. Amalauta nase. Antxonek ere sartzen du presio hori, Uria epaia xorrotxe. Ora, ez. Edo deskanso hartu zak, edo... Eta ara behar du, Eta zorrotza behar dutan. Nahi gazu atsegen askatu. Hori, Eta nik uste laukotean nabarmentzen ari dena Azpiro etxago nuko. Oso partidu nago batzen ari da. Asko ematen pelotari. Apezitxea defentsa lanetan, ia gehienetan. Goleaz jodituen ia erdia joko zituen. Joren Alberdi sakera. Ireki horrein digan. 14-16. Jendeak aurreko bezala zen, nahi, Asier. Lehen hogeita bat eta... Apezitxeak Fernándezek atzeratu. Alberdi atzelari. 6tik ezkerrez. Ondo julen. Aspiros. Apezitxeak guztutik. Eskuinez Aspiros. Apezitxea. Aires Fernández, Alberdik. Eskuro zide Fernández mile egin gabe, honetxokora, eta tanto. Eta horrek egin jomin. Opari egin ezkero, Asier, aprobetxatu berro dago. Olki gordainetan. Ez du barkatu. Amazazpi eta malau. Bere burua saldu bera bat, Jurenek. Eta jokaldi hori oso ongi egiten du, Fernándezek. Txokoan
ez moztuta, ez Ñakua, tarteko zerbait, Ñaku indarrean eta luzean egiten duen hori, konfiantza handia du jokaldi horretan. 17-14 gogoratuko dugu, goizea zer, emakumezko finala Goiuri Zabalatek eta Itxaso Erasunek irabazi dutela, 22-13 Olatzarri Zabalaga eta Leire Galeanoren kontra, kolorerik izan ez duen partidua, Irunako izan da berdinketa barkarra, eta gero irabazleek ies egin dute 9-3, eta eroso joan dira 22-13 35 minutoko partiduan. Eta bigarrenak, promesa mailakoak, txapelak Bizkairako bidean jarri ditu. Xabier Rekalde Dimakoak eta Oier Elor Zaratamakoak irabazi dute 22-21, Oian Etxebarria eta Julen Sotilen kontra, azkenengo tantoa sakez egin dena izan da. Eta hau ere, burrukatua, oraindik asko falta zaio partiduari, 17-14 gaude, sakea Jorge Fernández Errioxarrarentzat, sakearekin bi tanto egin ditu, Jon Alberdi beste bi, Jesus Apesetxeak goizutatik aupa ordinak dio, Arrate Etxeberria Izak goizutatik aupa ordinak honek ere, Sake Fernandezek, ezkarrez Apesetxea jaso, Espiroz, irugarreko aldotik, Boleaz Apesetxeak eraban, gorria tanto dominatzen, Fernandez Zabalea moztu, Alberdi jaso, Aspiroz lautik, Alberdik aurren utzi aukerakoa Aspirozentzat, honek ere aurra jokatu, jaso Apesetxeak, Fernandezek atzeratu, Boleaz Apesetxeak, Fernandez, Apesetxea botera, Bostaretik, Espiroz, Moztuz, Alberdi jaso, Espiroz, ia piedre egin zuen, Fernandezek atzeratu, Apesetxeak ezkerrez eraman, Aspirozek atzera, Airez Apesetxea, Fernandezek eraman, Apesetxea, Aspiroz, Alberdi txokora, tanto, ez, ala, piedre! Dena ipatu duzu eta azkenean gertatu. Zaila zuen jasotzeko, Meritu handiko pelota harrapatu du, Aspirozek, eta gero txokaro izatakoak bera jodu. Txost egin baitio, ezkerparetarekin. Guk piedre ditzen dio, zuen nola ditzen diozu, Asier? Piedre, pelotak jotzen zaitu denean. Baina baino alaxe galdutu nuen, herri bakoitzean nola zaten zena, era guztietako hitzak atea zitzizkian, gehienetan euskera zela gazeleraz guk azpeitin beti piedre esaten genuen, da beste toki askotan ere piedre. Baina, bueno, nahi gali moezo komentatu zuen herrian nola zaten den, pelotak zuzeo jotzen zaituenean eta noski pelota galdu, tanto galdu, nola ditzen dizuen. Piedre edo beste zerbait. Alberdi isakera, 15 eta 17. Horda jolen. Saka intentzio guztiarekin Zabalera. Aspirozek ondo jaso. Apesetxea. Ezkerrez Aspiroz. Ondo Apesetxea. Seitik Aspiroz. Alberdik botera. Hirugarren kuadrotik atzeratu. Ezkerrez Aspiroz. Alberdiren pelotaka da. Boleaz Aspiroz. Apesetxea Zabalera, Airez Fernandez, Apesetxeak ezkerrez. Aspiroz. Ezkerrez Apesetxea. Ezkerrez Aspiroz, lauterritik. Apesetxeak ezkerrez atera, Zabalera. Ferradezen moztu txapa gainean, Alberdek ezin. 18 eta 15. Bai, momentu txarrenean bota du golpea. Nik uste lehenago jogazuen ala pelotari ezkerroman jota gero itxaron. Hobe izango zukeela, baina momentu garaitxarrean zuke du golpea. 18 eta 15. Irutandoko aldea. Alderik gaundiena, 5 tantoko izan dute 11 eta 16. Sake atera du Fernandezek, Alberdik Airez zerantzun kanpora.
aire sartu den 6. pelota da. 19-15. Saka zirugarrena Fernandezek Alberdi galdu duen lehena. Aurreko biak sakez egin dituenak apesetxeak galdu ditu, bat eta utxekoa eta iruta batekoa, eta azken hau Alberdi galdu du. 6 saketara sartu da Alberdi, eta hause galdu du. 19-15. Saka Fernandezek. Ezkerrez apesetxea, goian ikusi dut, goian zen baina barruan. Ikaina. Azpiro zen pelotak da, aparta, boti boleaz, apesetxeak eraman. Fernandezek moztu. Apesetxea jaso. Azpiroz. Apesetxea zeitik, ies egin doka baino hona da. Jaso Fernandezek, Zabalera baitere. Alberdi Fernandezek txokona, apesetxea Zabalera jokatu, hau tantoa. Nazian dijoa erabat. Lau pelotariak ia galduta, nora ezean. Alberdiren biparetakoa, Fernandezek jaso. Alberdi bote lastarrean utx, 35. Erabaki txarra presaka, nekea ere bai, ezker esku hori ere ez dakit nola duen, Julenek, ez du erabaki hori hartu. Garro eta 5 minutu, Asier. Bai, eta zer dengo du, nela ez dukola diztira hondikoa, baina bai lehiatua, eta laurak dena... Bai, galdutako dezente, Bai. Aurrelarietan Fernandezek lau, Jonen Alberdik 5, 9, atzelarietan Azpirozek 3, 12, eta lau apesetxeak 16. Galdutako askotxa. Fernandezek ateratzera. 21 urteko Fuenmaiorkoa, ordoa. Lauteria Zabalean bote egin, apesetxeak. 6 azkarrez. Giroz. Apesetxea 6 hemen. Azpirozen pelotaka da. Sotamanos apesetxea. Azpiroz. Apesetxea hemen Zabalean. Zia botoena egin, baina ondo jaso du. Fernandezek moztu, Alberdik ezkerrez. Azpiroz. Lauterritik Antion apesetxearen pelotaka da bikaina. Azpiroz eraman. Alberdi Zabalera jaso Fernandezek. Ezkerrez apesetxea. Azpiroz. Jon. Fernandez irutardian. Ezkerra irez txokora Alberdik. Fernandez txokoti txokora baita ere Alberdik. Zabalera Fernandezek. Jaso Alberdik. Azpirozek kontra irun dauzten zaindu. Ezkerrez eman. Apesetxea Zabaletik. Azpiroz, bote txarra egin dio ondo. Alberdik aukerakoa. Ez du asmatu. Apesetxeak ezkerra irez. Aire baita txokora Fernandezek. Jaso, jaso bai. Baina ezin ondo eraman. Meritoa Jorge Fernandezena. 21 eta 15. Eskin Sotamanoz, efektu amanez. Asko egin du Antionek, baina nekoa ez. Hogeita bat eta 15. Aurretik egon dira 13 eta 12. Eta hortik onuz begira, 9 partziala, Asier. Sakea Jorge Fernandez entzat partideko azkena. Sake ere gehi 3 lortu ditu, 2 apesetxeak erantzun gabe utzitakoak, eta beste Alberdik aldu dena. Joren Alberdi 6 saketara sartu da airez, kapaz galdu du. Fernandez, Fuenmaiorkoa. Bera azken sake ateratzera. Ezkerrez jaso apesetxeak. Fernandezek, Zabaletik txokora. Ezkerrez Alberdik. Azpiroz. Honentzako bai, ez dutekela meritukoa, Txabi dinastia irabazi ostegunean eta handikokoa irabaztea. Hiru egunetan bitxapel. Bai. Prestigio handikoa biak. Boleaz apesetxeak ere baino oraindik ez dute irabazi. Fernandezek azeratu. Apesetxeak ezkerrez. Utx! Eta orentxe bai. Bokatu da. 22 eta 15koaz garaipena Fernandez eta Azpirozentzat.
neurketak 48 minutok iraupena izan du, eta esango dugu merezitako garaipena izan dela. Bai, merezitakoa. Aitzekarik ez dago. Esan dugu bezala finala eta distira handiko izan, nik uste, urdinak ohituta gauzkaten nibeletik apurua berago ibili direla, Antxo normalean baina pelota gehiago galduz. Julen ere, ohituta gauzkat distira hori gabe, ziurazki bere ezker esku horrek ere zer esena izango zen horretan. Eta horrien gandik zer esan, Fernandez bere estiloan batxukun, bizi jokatuz, borrokatuz tanto bakoitza, eta nire ustez partidak honena zalantzarik gabe azpiroz, zulo asko iriki diturak horatzen. Sari banaketarako tresnak montatzen dituzten bitartean protagonisten bilan, ea ze kontatzen diguten irabazleak. Txirain. Bale. Hor daukagu elkartzketa bat itxoiten, leheno Joseba Urzelai, Txiraingo lagunarekin egindakoak, argazki lehiaketarena, orentxe ikusiko dugu, orentxe entzungo dugu duen. Bale. Argazki lehiaketa bat, Antigoko Txirain elkartari esker, eta 6. urtez antolatzen da argazki lehiaketari frontoian, pelotalekuan, ateratzen diren argazkiekin. Joseba Urzelai dugu, Txirain elkarteko ordezkaria, egunon Joseba. Eso, egunon. Ailegatu da, momentua. Sari banaketarako, zuen lehiaketa, zeinek irabazi du jakiteko momentua, ailegatu da. Bai, ontxe, esango dut izan aia, edo... Hori zure esku dago. Bale, bazpare itxoingo dugu sari banaketa arte. Argazkia ikusten duzute, baina, hori da. A ber, gure kamarak ezakita onda hartzen duen argazkia, seguro baietz. Zenbat argazki aurkeztu dira urten lehiaketara? 45 argazki, osea, oso posi gaude. Gainera, pixkanaka geroz eta ezberdinago bezala egiten dien argazkiak, eta bai, oso posik. Epaimaiak buruozte handiak izaten ditu aukerazerak orduan? Behaiei galdetu behar ez, baina esango nuke azkeneako ezetz. Nahiko gaina oso denbora gutxi eukitzen dute erabakitzeko, eta aurten behintzat ere nahiko ados zeuden behaiek, eta esango nuke nahiko errez edo operatu dutela. Beste urteren baten azkenengo astean ezin zen argazkirik egin, aurten ez. Aurten egunero egin izan dira argazkiak, azkenengo momentu arte dena posible izan da, 8 partidutako argazkiak egingo dira. Bai, finalak enduta, beste guztietan, egia da, 28an, bigarren semifinalean aterazkio argazkiak, gau horretan bertan entregatu behar diela. Orduan, azken egunean eginezko argazkiak, presaka egin behar dira, baina bai, partido guztietakoak, finalak enduta noski. Badakit Antigoko pelota txapelketa antolatzen dutenak gustora dauela, pentsatu dut, Txirain elkartea ere gustora dagoela 40 argazkitik gora aurkeztuta gero. Bai, 45 argazkirekin, bai. Beti gehiago nahiko nuke, epaileek lan gehiago izan zezatela, baina bai, pozik izango dut, bai. Eskerrik asko, zorionak. Ez horregatik, bale. Gurekin irabazetako bat, Jorge Fernández, enhorabuena. Muchas gracias, muy contento. Primer partido lo perdisteis, pero habéis sido en una alza continua. Pues sí. El segundo la liguilla, la semifinal y ahí ya la chapela. De menos a más, yo creo que en la semifinal jugamos todavía más unidos, más, no sé, mejor, pero bueno, la final la hemos hecho muy dura y ellos han regalado y bueno, muy contento porque eso, ganar un campeonato así ahora es muy bonito, la verdad. Eso te iba a decir, habéis hecho vuestros méritos, pero a veces se ha regalado mucha pelota, ha fallado mucho, Jon Alberti tampoco ha podido disfrutar. No sé, tampoco ha sido un partido brillante, pero eso es lo de menos para vosotros. No, sabíamos que a cosas brillantes igual Julen acierta algo más, que hace mucho daño cuando va al ataque, entonces intentamos meterle mucho ritmo para que por lo menos no cogiese pelota franca para poder él marcar diferencias adelante. Entonces, pues bueno, los hemos sacado un poco del sitio, a Pesechea estaba un poquito más fallón que otros días y Adrián ha habido un momento ahí que ha dudado, yo he intentado levantarlo y se ha podido y al final ganar, contento, sí. Bueno, está bien, ¿no? Frontón lleno, partidos competidos, el nuestro quizás no tan igualado como se esperaba, pero contento con todo. Sí, la verdad que es un campeonato precioso, todos los días tienes gente, todos los días animan, aplauden y agradecen las cosas que hacen en el frontón y pues es un gusto jugar aquí y contento por haber ganado la segunda chapela aquí. Enhorabuena. Gracias. Eta gustora dagoena, Adrián Aspiros, zorionak. Eskerrik asko. Ostegunean Zumaian, gaur hemen, astea, gordetzeko. Aste polita ez, oroitzeko eta pozik egindakoakin. Gaur gainera, beste partio askotan bezala sekulako lan egin duzu. Defenditu ondo, baina batez ere asko eman diozu. Apesetxea ia beti dominatu duzu, asko jokatu duzu. Bai, gaur, beldurri gabe atera naiz, jokatzera. Ondo ari nintzen gozatzen eta gozatzen pilotaz. Hemen dagoen giroarekin
ikaragarria jokatzea. Adrian, momentu batez, 13 eta 12 aurreratu dira, ematen zuen partida bat dago, baino 10-2ko partzialarekin bigarren partea osoa zuena izan da. Beraiek hemen asko jokatzen dute, badakigu. Zenbait jokatzen dute, beti hemen finalean edo hurbil daude. Hemen beraiek asko eman behar diogu eta dominatu bukatzeko tantoak. Eta Jorge aurrean ikaragarri jokatu du eta asmatu du. Zorionak, Adrian. Eskerrik asko. Ea galtzaileak ze kontatzen diguten aurrena pelotariko nahi txarraketa Antxon Apesetxea ilusioa bai, lau final jokatu laurak irabazietak ero gaurkorako, baina Antxon ilusioa zen eko izaten. Ez, gaur. Gu minio asko zegio izan du dira, ditzen zit. 15 esaten egaz, ez da, nola ateratxon, zerti, bueno, jokuko fazeta duzitan gu minio asko zegio izan du dira, nik atzen nenu lortzen agintzea, nintzen pilotara ongi hartzen, gero, zagite, bete ere azkarritzen nintzen, eta berako songi zein dira, ez? Berako songi ditu dira. Hor, erdi alde no pixo darrimatu gau, gerrezano tanto bat. Azare, bai. Tanto bat aurretik gehiarri gabe. Amaitu eta amabien. Mino, joko nera gutxi gabe eta gauza hundikin gabe. Nik uste beran erreal ongatik gehiago, Julenek hasieran neia da. Asko asmatu dula, mino, bueno, nik ez zitiritzen partio nahi duan ikan. Mino, bueno, ez to. Eta Julenek ere askotan egon zera eta dominatua, aukerak ez dituzu aprobetxatu eta zuk ez dezu, nerezaten ez dezu partido ona jokatu, apuntatu izkizute. Galdutako bost pelota, bizak erantzun gabe. Aurreneko lau tanto giritzen zini galdutu ala, bai, eta hasiera bat hola hasita final baten, gero zaila da, buelta ematea, eta ere haike meritu ikendu gabe, asko jogatute eta punto, ez to. Animo ba, Jon. Hola, berko, venga. Ea, Julenek. Jon Alberdi, atxaldeon. Atxaldeon, bai. Ez dela posible izan. Ez, gar. Haik, du baino gehiago izan dira, markagaiok esateu da, oita eta ondo esateu markagaiok. Azeratik gaizti jarri zaizue, gauza izan zeate, buelta emateko 13 eta 12, baino ez du, ez Antxon, ez dira tezuek izan. Ez bai, haik ginen da, sensazioa genekan gu ez ginen lai gurea ematen, eta hortxe genitula, esate genu joi hortxe zezkauta, enpatatze genitun, da esate genu guantxe inberdiu, eta berriz, ez, behai bat meritu ikendua, behaik oso ondo jogatu, Azpiro ze pelota astindu indu, eta Jorge pelota bizi biliu, eta haik ondo irazigu, baina gure sensazioa esan ez ginela gurea ematen, eta horrekin pena du hongo etxea. Gustavo jongo zera, jendeak eman dizu laguntzarekin, ezta? Bai, laun batzuk etorria ikustea eta afizioare gure animatzeko zeo, baina ezkenen bakizu. Epermen pelotari egin behar du, afizioan asko eskertzea, baina guk ez da egiten ez du, askotako balio. Eskerrik asko, Jolen, animo. Aizu, esker asko. Bueno, sari banaketarekin gaude eta sari banaketako ekitailearekin uste zaituztet. Kasu honetan, Antonio Maizen oroienezkoa. Eta kasu honetan ematen zaio sari hau, antolakuntzaren ustez etorkizunik handiena ikusten zaion pilotariari. Saria ematen Antxon Inurritegi daukegu, eta saria Ameriketatik ekarritako trofeoa eta 300 euro dira. Eta zeinentza da sari hau? Orain honetan Julen Sotilentzat. Julen Sotil. Esan bezala antolakuntzaren ustez, etorkizunik handiena ikusten zaion pilotariari. Al pelotari con mayor proyección, Julen Sotil. Txalo bero bat, Julen Sotiletzat. Bueno, eta orain ja sari berezi hauek jalde batera utzita, orain finalean izan diren azpitxapeldun eta txapeldunen sariak banatuko ditugu, oroigarriak. Lehenik eta behin, emakumeen elite mailako trofeoak. Lehenik eta behin, baita ere, azpitxapeldunei. Etorri daitezela mesedez, Olatzarri Zabalaga eta Leire Galeano. Txalo bero bat, egin duten txapelketaren gatik.
Maria Jesus Idoeta eta Javier Rikok emango die trofeoa. Azpitxapeldunak emakumeen elite mailan, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeano. Txalo bero bat. Primeran orain emakumezkoen elite mailako txapeldunak jasoko ditugu. Eta hauek dira Goiuri Zabaleta eta Itxaso Erasun. Txalo bero bat. Goizane Álvarez eta Juan Carlos Sáez de Urturik emango die bai trofeoa eta baitare merezitako txapela. Goizane Álvarez kirol diputatua eta Juan Carlos Sáez de Urturi Antiguako pilotazaleok elkarteko lehendakaria. Behaien eskutik adidea jasotzen trofeoa eta txapela. Goiuri Zabaleta eta Itxaso Erasun. 76. edizio honetako txapeldun berriak. Eta emakumezkoen 8. txapelketa. Bueno, orain guazen ba, gizonezkoen promesa mailako azpitxapeldunekin. Etorri daitezela mesedez, Oian Etxeberria eta Julen Sotil. Agustin Soriano eta Asier Arteagaren partetik ari dira jasotzen garaikurrak. Txalo bero bat, beraz, Oian Etxeberria eta Julen Sotilentzat. Zorionak egindako txapelketaren gatik. Eta jaso ditzagun aurtengo gizonezkoen promesa mailako bi txapeldunak. Xavier Rekalde eta Oier Elorz. Etorri daitezela Jesus Mari Rubio eta kirol zinegozia den Iñaki Gabarainen eskutik jasoko dute bai trofeoa eta baitare merezitako txapela. Beraz, zorionak Xavier Rekalde eta Oier Elorz. Gizonezkoen promesa mailako txapeldun berriak. Zorionak. Eta orain azkenik gizonezkoen elite mailako azpitxapeldunak jasoko ditugu. Etorri daitezela mesedez, Julen Alberdi eta Antxon Apezetxea. Txalo bero bat beraientzako. Txapelketa ederra egin dute benetan, ederra. Eta merezitako trofeoa jasoko dute. Ángel Nieto eta Jesus Mari Rubio, Antiguako pilotazaleko kideak, ari dira garaikurra ematen. Zorionak Julen Alberdi eta Antxon Apezetxea. Txalo bero haundi bat, behaientzako. Eta orain bai, jasoko ditugu gizonezkoen elite mailako aurtengo edizioko, 76. edizioko, bi txapeldunak. Recibiremos con un fuerte aplauso a los dos campeones de la presente edición, de la edición 76. Jorge Fernández eta Adrián Aspiros. Txalo bero bat, un fuerte aplauso. Jorge Fernández eta Adrián Aspiros. Aurtengo txapeldunak gizonezkoen elite mailan. Udaletxeko zinegozia den Nekane Arzaius eta Antiguako pilotazaleokeko lehendakaria den Juan Carlos Sáez de Urturiren eskutik jaso dute garaikurra eta merezitako txapela. Zorionak! Ederra txapelketa, zorionak!
Bueno, eta orain dano jarriko ga hemen, eta argazki bat ateako dugu, familia argazki bat. Ahora nos pondremos todos aquí en el centro y sacaremos una foto, todos juntos aquí. Sacaremos una fotito. Bueno, onaino, 76. ediziak eman diguna. 3 partidu denetik izan dutenak. Emakumezkoetan garaipen erosoa eta garbia Zabaletak eta Arasunen lortutakoa. Promesa mailakoa benetan bikaina, 22 eta 21 bukatu dena eta bukera arte pelota zaleak osatu duena eta hirugarrenak denetik izan du. Ez da partidu nahi izan, hutsegite asko egon dira, baina aurtengoa hauxe zen. Datorren urtean, 77. ediziarekin denok, zuek hor eta gu hemen izeta espero dugu. Eskerrik asko zuen arratagatik. Arratsaldeon.